Bueno, ba, gaurko mahai ingurua, entzungo zenutenez, irakurri duzunez, kapitalismoak badu alternatiba. Ni lehenengo tain, hemen eskaini zidaten mahai ingurua ba, bideratzea, ero. Lehenengo eta behin ohartu nintzena da, Josemi Zumalabe, nik eta nire generazioak ez dugula asko ezagutzen, ero bat ere ezagutzen. Orduan, bueno, joan nintzen pixka bat behiratzen ia zer dagoen berari buruz idatzia, eta badago liburu bat Lore Agirrerena bere biografia da berez, liburu nahiko ederra, interneten PDF-en uste badago la baita ere, eta nik ez dut topatu gauza gehiagorik, beraz horrere agian badago lan egiteko ez da. Orduan, bueno, berriak eratera zuen igandean berari buruzko igandean, o azte buruan kronikatxo bat, eta merezi du irakurtzea. Nik gauza askorik ezin dezaket esan beraz, hemen badaude anekdota politak, pixka bat bere bizitzaren bidez ikusi daiteke ze pentsaerakoa zen, ez da? Antikapitalista eta, bueno, euskalgintzari oso lotua, euskararen aldekoa, gero hainbat proiektutan ba, parte hartu zuen zuzenan hasieratik eta berari esker, bere ingurukoek esaten dutenez, berari esker atera ziren aurrera. Eta bueno, askorik gabe, gehiago gabe, bestela ez digu emango denbora eta aurkeztuko dizkizuet gaur egungo, oi, gaurko bai ingurukideak. Hemen nire eskerrean, aurkezpen handirik ez duena behar, Iñaki Entigüedaz dago, geologian doktorea da, eta ez banaiz erratzen hidrogeologian katedraduna. Gero geodinamika departamentuan dago, eta kanpo geodinamikan klaseak ematen ditu. Gero hemen nire ondoan Pei Otxandiano dago, Otxandioko Bilduko zinegotzia da, eta duela urte bat gutxi gora bera Herriola ekimena ba, antolatu ero egin zuten Otxandion, eta horri buruz hitz egitera etorriko da. Nire eskuinean Mertxe Larrañaga dago, ekonomia lizentziatua da, eta Euskal Herriko Unibertsitatean klaseak ematen ditu munduko ekonomiari buruz, eta nazioarteko moneta eta finantza sistema ikasgaia ere ematen du. Gero master feministan ere klaseak ematen ditu, eta globalizazioa eta garapena masterrean baita ere. Eta hemen ba, falta zaidana ba, Koldo Telleria da, arkitektura irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bera dator gaur Hiria Kolektiboaren izenean, arkitektoen kolektibo bezala ero definitu daitekena. Eta bueno, azteko eskatuko diet bakoitzari, lehenik eta behin Koldori eskatuko diot, jake prestatuta daukan hemen atzean PowerPointa, ba, pixka bere proiektua azaltzeko dan hori, ba, mar, ramaus, minututan, alba da. Vale. Bueno, eskerrik asko lehenengo gonbidapenagatik eta etorri izanagatik. Ez entzuten? Urrillo. Ah, vale. Ezakit nik prestatu dut pixka eta aurkezpen ba, baina igual luzetxoa izango da. Orduan azkarrantzen jungo naiz. Pixka kontatzeko Hiria Kolektiboan zer egiten deun. A ber, adoan. Hiria Kolektibo azkenen arkitekta kolektibo bada, pixka bat arkitektura eta irigintza sentsibilitatik lantzu izan duguna. Asko landu dugu genero ikuspuntutik, ikusiz pixka bat jaso dugune ziketa unibertsitatioan gure ziketa oso teknikoa izan dela eta gizakiez eta pertsonez oso gutxi hitzen izan diguela. Orduan gure lana 2002an hasi zen pixka Basauriko iridekatuaren maparekin, eta hortik saiatu geha herritarrekin kontrastatzen pixka bat gut ditugun jakintza tekniko horiek. Ikusi ziri antolamendu teknikak edo unibertsitatean jaso dugun ezik eta hori, benetan gauzatu denean ze ondorio izan ditun gizartean, ez? Gizartean nola pairatu duen irigintzaren teknika hori. Pizkat horregatik saiatu gehu gustartzen gizartea eta hiria, herriak edo gure lurraldea. Eta pizkat hausnarketa hortan, ba, azten geha kontatu nola ba, Euskal Herrian baserri isolatutatik iritsi geran pizkat pertsona isolatutan bihurtzea, ez? Eta lurraldea bizimodu izatetik ere,
bai ikusten dugu lurraldea bilakatu dela garraio bideen oinarri, ez? Piskat bi aldaketa horiek gaineko hausnarketa bat egiten dugu Hiria kolektiboan barrun. Eta bilatzen ari gana da pixka bat jakintza ezberdinen uztarketa, ez? Pixka bat guk eduki dezakegun uztarketa teknikoki eta beste aldetik herritarrek edo tokian tokiko jendeak bere inguru eta bere herri edo lurralde edo auzoarekiko daukan jakintza hori uztartu eta hortik jakintza berri bat ateraz hiriak eta lurraldeak antolatu ahal izatea. Ez, pixka bat hausnarketa hortan ikusten dugu herritarrak eta gizarteak denbora ezberdina dauzkala, pertsona ezberdina gaudela, bakoitza bere denbora ditula eta hirigintza mota bakar bat egiten dela lurraldean eta hirigintza mota horretara egokitu behar dela gizarte ezberdin hori dena, ez? Pixka bat azkenaldian darabilzkigun erreflexioak dia konplexutasunaren gainekoak, konplexutasuna ulertuta eguneroko bizitzan gizartean eta naturan, konplexutasuna pixka bat zientziaren laboratorio isolatu horietatik kenduta, horien aurka bezala. Bestaldetik Arturo Escobarren plurimundoaren kontzeptua, hau da mundu asko daudela gure mundu bakar honetan, ezin gerala ezin ditugula hiriak modelu bakar batentzat egin, bezik eta era askotako gizakia gaudela eta bakoitzak edo kolektibo bakoitza bere mundua dituela. Eta beste aldetik zientzia posnormala edo pixka bat zientzia eta tokiko jakintza uztartzen dituen zientzia berri baten bila. Ez naiz gehiago luzatuko gure hausnarketatan, ze azkenean pixka bat honea adibideak kontatzat horri gehiago, edo hori zen asmoa. Baina bai, hausnarketa bat egin nahi nuke genero eta hiringintzaren inguruan, hemen Pakistanen egin dugun lan baten inguruan, eta bastante grafikoa delako, ulertzeko nola, segun eta ze kolektibotan gauden hiriaz berdin bizi dugun, ez? Bueno, Pakistanen 3000 metrotan Juxe Baiaran egin ditugu bueno, laguntzen ibiligea 40 etxe berri egiteko uolde batzun ondorioz, eta iritsi ginean horrelako egoera ezberdin batean, horrelako lurralde ezberdin batera, taldean lan egiteko eta pixkat kokatzeko lehenengo, ez engen ditun gizonen taldea eta emakumeen taldea, ahi ikusteko beraiek nola ikusten zuten bere herria. Eskatu genien gizonei marrazteko berein herria eta hau da beraiek egin zuten marrazkia. Eta gero emakumeekin egin genuen tailer berdina, eta eskatu genien marrazteko beraien herria ere. Herria berdina da, ikusten dezuen bezala, herriaren gaineko errepresentazioa edo hausnarketa, jakintza eta oso ezberdina dira, ez? Pixka bat justifikatzeko nola ez ditugun denontzako hiri berdinak egin edo generoak ze ikuspuntu edukitzaken herri bat bizitzeko orduan, ez? Eta bueno, hau Pakistan da, baina Pakistango egoera hemen ere dela asko ez horrela izan da, ez? Eta oraindik ere zumeik asutan. Bueno, gure lana, esan dizuten bezala, genero lanean izan da, jendearekin lan eginez, beraien herriaren bizipenak nolabait ere planoetan islatu nahian, horretan garatu dugu lan asko, eta ondorio batzuk, bueno, hemen karri ditzuetara adibide batzuk, hau da Hernanin egin zen niri debekatuaren mapa, nun azaltzen dira herritarrek eta batez ere jende gazteak topatu ditun puntu intxeguruak edo ondo sentitzeztenak, eta toki horiek gero neskekin eraldatzeko prozesu batean jarri dira eta toki horiek hartu ziren, eta toki horiei eman zitzaien alternatiba batzuk hor sorten ziren sentsazio ezkor horiek ez bizitzeko. Tolosan ere antzeko lanak, kolektibo ezberdinekin, eta gero baita ere pixka bat herri partaidetza nolabait ere herri diagnostiko bat egiteko, hemen kokatu genuen plan handi bat lurrean eta jendeak bakoitza baloratzen zuen nolabait ere pegatina bidez nolakoa zen bere herria. Eta horrelako planu mota berri batzuk sortzen hasi gea pixka dianak, planuak ez zientifikoak, ez dia metroak eta zentimetroak eta forma jartzen dituztena, percepzioak izelatzen dira plano horietan, ez? Hau da, izango litzake Tolosako pixkat plano perceptibo bat. Zein toki honak eta zein toki txarrak azaltzen diren, ez? Bueno, eta gaur kontatu nahi dizuen, bueno, hemen gure parte hartzaren gaineko osnarketak, ze gauz on dauzkan parte hartzeak hirigintzaren barruan. Eta kontatu nahi nizuen pixka bat, Donostian egin dugun lana, Herrerako auzoan egin dugun lana,
badiako, pasaiako badiaren inguruan egin dugun hausnarketa. Hausnarketa hau Artelekun sortu zen tailer baten ondorioz izan zen. Tailer honetan, bueno, hiriko izpenak zen tailer hau, eta hortik ba, aztertu nahi gendun hiri, eurohiria deitzen dena, Baiona deba hiri administratibo hori, eta horren errealitatea aztertzeko egin genuen espazio publiko ezberdinen azterketa ikusteko benetan hiri jarrai bat zen edo ezaugarri berdinen zituen hiri bat zen. Hausnarketa hortan kale hartu genuen, kalean observazio ezberdinak egin genuen, lan taldean artista, antropologo, arkitekto eta soziologa genuen. Lan horietan jende ezberdinak bere iritzia eman zigun lurraldoren inguruan, gure observazioetatik gain. Eta ikusi genuen gauza zen, bueno, ez zegoela benetako eurohiria hori etzela gehiegi existitzen, existitzen zela nolabaitek ere badia ezberdinen inguruko kalitate oso altuko espazio publikoak. Eta lurralde horretan zegoen ardi beltza nolabait ere, edo zegoen puntu, kanpo geratzen zen puntua, Pasaiako badia zen, ez? Lurralde honetan pixka bat beste herri inguru guztiekin antzekotasunik ez daukan puntu bakarra, pues, Pasaia zen, ez? Beraz, planteatu genuen bertan hausnarketa baten ondorioz, ekintza bat egitea eta ekintza hori izan zen badia egun antolatzea, nolabait ere ikusten genuelako badiaren nortasunik ez zegoela. Zegoela gehiago Pasaiaren inguruan auzo bakoitzaren nortasuna, auzo bakoitzak edo herri bakoitzaren nortasun oso handia dauka, eta lurralde guztiak nortasun bakarrik ez dauka. Eta horrek ere eragiten du, nolabait ere kanpotik etorri daitezken hiri eraldaketak edo lurralde eraldaketa handiagoak izatea, ez dagoelako kohesio oso bat badia edo lurralde hori pixka bat nolabait bere egingo duena. Eta hori bultzatu nahian, proposatu genuen lehenengo badia eguna eta topaketa puntu bat, badiaren inguruko jendea elkartu eta lurralde bezala hausnarketa bat egiteko badiaren inguruan. Festa giroan egin zen hausnarketa hori, eta hausnarketa horren ondorioz eta bertan egin genuen badiaren inguruko bueltaten ondorioz, pixka bat itzulera lan bat egin genuen, badiako ura ikusten zen herritarrei ukatua zegoela eta ur horretatik ikusten zen Pasaia nolabait ere argazki luze batean itzuli genien. Toki berdinean Herrerako jendearekin, eta hau da pixka bat kontatu, bueno, adibidez zehatza ekarri nahi nuena, izan zen Herripe auzo elkarteekin egin dugun lana inguru berdinean, Pasaiako badia berdinean, eta hau zen Herreran egin nahi zen hirigintzara aldaketa baten ondorioz, herritarrak elkartu ziren, ez zutelako nahi beraien auzoan, beraien plazaren gainetik errepide bat pasatzea, eta beraien auzoan, beraien plazan erekin berri bat egitea. Hau da pixka beraiek daukaten PowerPointa, edo beraiek kontatu ziguten egoera, nola bizitzuten beraiek auzoaren eraldaketa eta hirigintza ezarpen horiek. Eta hortik, eta pixka bat beraien jakintzatik eta gure elkarlanetik nolabait ere parte hartze prozesu baten ondoren proiektu zehaz bat garatu genuen hor. A ber. Eta proiektu horretan azkenen toki hori, tokia pixkat bat Pasaiako badiaren inguruan dagoen puntua izango litzake, bailara bat, nazional batak eta trenak mozten duten bailara bat. Eta ezkerrean ikusten duzuen imagen honetan da gaur egun edo lehen zegoen egoera. Barkatu, eh? Hau da nolabait ere lehen zegoen egoera, hiri inguru horretan jende asko bizi da, baina errepidek eta trenbidek mozten dute guztiz auzoak eta auzo bakoitzak ez dauka loturari bere artean. Garai horretan justu ere diputaziotik ari ziren egiten Pasaiako sarrera berriak, Eusko Jaurlaritzatik trenbidearen bikoizketa berria zetorren, gaur egun dagoen metroaren estazioa, eta proposatzen zen oraindik ere beraien espazio publikoari eraso handiago egiten zitzaion.
guk proposatu genuen beraien bidez egitea infrastruktura nivel bat, eta infrastruktura nivel horren azpitik herri jarrai bat egitea eta loturak oinezko loturekin, eta nolabait ere hortzu den barrero hori denak gainditu, eta tokiak edo tokiko jendeak esaten ziguna zen, ba, infrastruktura horiek ez zirela beraienak, beraientzako barrera handia zirela, eta beraiek nahi zutela inguruko etxeetara, inguruko beraien bizilan ugunen gana iritsi, edo zein jarritan bezala. Proposamen hau nolabait ere udaletxera berandu iritsi zen, obrak egiten ari zirelako, baina bai oso garrantzitsua izan zen Eusko Jaurlaritza mailan, Diputazio mailan, Pasaiako udala eta Donostiko udalarekin, nolabait ere tokiko jakintza hau, edo beraiek proposatzen zuten tokiko jakintza hau txertatu zelako infrastruktura edo lurralde mailako infrastruktura handi batzuen obretan. Eta hor bai eraldaketa etorri zen, eta hor bai ulertu zuten nolabait ere infrastruktura horiek eraldatzea horrelako errealitate batengatik gertuago egoteko bidean. Eta bai erabakiak lan hau egin aurretik zegoen proiektua eta gaur egun egindan proiektuan alde handiak egon dira, eta nolabait ere lortu da tokiko jakintza hori, zientifikoa ezan jakintza hori, nolabait ere erabaki administratibo potoloietan txertatzea ez. Eta hori da pixka bat gaur ekarren egin adibidea. Oso ondo. Bueno, orduan orain Peio Txandiano aurkeztuko digu herri hola ekimena. Bueno, arratsaldeon. igual hasi aurretik egingo dute Otxandioren aurkezpen txiki bat jakiteko non kokatzen da Otxandio, ulertzeko gero proiektu hau nondi datorren. Otxandio da Gasteiz eta Durango arteko artean dagoen herri txiki bat, 1300 biztanle inguruko herri txiki bat, Bizkaia eta Arabaren mugan, Bizkaia dan arren, 1300 biztanle eskaz eta bi parke naturalen artean, Gorbeia eta Anboto Anbotoko parke naturalen artean, beraz ingurune natural bat privilegiatu baten. Nagusiki bigarren sektoretik bizidan herria da eta tradizio industrial ba fuerte badokon herria, eta nik esango nukeena, ba herri bizia dela bai sozialki eta kulturalki, eta honek segurenik badauka harremanei bere kokapen geografikoarekin, Durango eta Gasteiz artean dagoen herri bada eta nahiko ba 20 kilometroa Gasteizetik, 20 kilometroa Durangotik, baina nolabaiteko barrera orografiko edo, ez, mendatekin eta bar, eta beraz jendea badauka tendentzia ba bertan bizitza egiteko, eta igual ez desplazatzeko hainbeste ba hiri handietara edo beste herri handiago batzutara. Ban, ni ustez horre badauka zer ikusirik ba herriaren izaera sozial eta kulturalarekin, ez? Esango genuke euskeraz bizi nahi duen herri badela, markatu, nahiz eta euskaldun baino euskaltzale gehiagorekin, eta hauteskunde emaitzak ikusita, ba, esango genuke baita, ba, herri aurrerakoia edo progresista dela, baina, bueno, gutxienez nik bai esango nuke, beste gizarte eredu bat edo posible den hori badagoela jendearen imaginarioan, ez? Hori gutxienez esateko moduan bagaudela, baina, bueno, Euskal Herriko leku askotan gertatzen den bezala, ba, segurutik gizarte eredu berri hori eraikitzeko orduan, ba, hori nola egiten den oso ondo ez dakigula, eta hori egiteko gutako bakoitza zer egiteko prest dagoen ere oso garbi ez daukagula, ez? Beraz, bueno, asunto guztia edo pelikula hasten da, orain dela 8 urte gazte jende bat, gazte kuadria txiki bat, 3-4 lagun edo aurkitzen direnean egun batetik bestera, ba gobernu arduretan udaletxean. Oso zirkunstantzia berezietan, egun batetik bestera gaztetxean edo gizarte mugimenduetan lan egitetik aurkitzen dira udaletxean ba gobernu arduretan, ez? Eta bueno, ordura arte nik esango nuke momentu horretan badagoela herrian eta batez ere gaztetxearen inguruan holako energia ba potente bat, ez? Baina batez ere eraiki dena ba udalarekiko ezeskotasun dinamika baten, ez, edo dikotomia baten, ez. Bazegoen momentu horretan ba gaztetxearen rebindikazioa hori eta ba udalari ba hori eraikin bat eskatu, gazte mugimendua aktibatzeko, antolatzeko eta bar, eta aldarrikapen horren bueltan ba energia asko pilatu zen eta oso emankorra izan zen mugimendu hori, ez, momentu horretan. Kontua da egun batetik bestera ba zure, osea, identitate hori edo eraiki dauen ezeskotasun hori desagertzen dela, zeu bihurtzen zara egun batetik beste udaletxe, ez?
Eta orduan horre ematen dira bi faktore niretzat erabakigarria direnak, ez? Ba, provokatzen dabena kolako pentsamendu, ez da izango nuke organiko bat edo, ez? Ba, gero Herriola eman duen, ez? Bat da, jende hori oso goiztiarra dela, ardura instituzionalak hartzeko orduan, ez da normala 24-25 urterekin ba alkate edo zinegotzi izatea, ez? Eta inkluso ez da komenigarria den pertsona baten bizitza militantean ba ardura instituzionalak aingoiz hartze hori, baina bueno, has egon besterik eta horrela sortatu zen. Eta beste alde batetik badago holako desertu ideologiko bat, ba garaiak holakoa dielako, ez dago erreferentziarik edo ilegalizazio garaiak dira baita eta nolabait jende hori ez da, edo udalgintza lanetan ez da sentitzen nolabait egitura baten parte eta nolabaiteko gida edo gidalerro batzuk eman da, ez? Eta beraz badago ba zerbait berri hori edo egin beharreko guzti hori ba bertan sortzeko ba behar hori edo egoera hori. Bi elementu horiek batetik ba oso gazte sentitze hori eta nolabait udalgintza edo lan instituzionala besteira batera ulertu da asmatzeko ausardia hori, ez? Gazte jendearengan edo hain gaztea den jendearengan ba innatoa dena edo berezkoa dena eta bestetik ba desertu ideologiko bat eta beraz ba otxandiaren mugen barruan ba bertan beste inore laguntzari gabe ba zerbait egitekotan ba bertan asmatzeko, ez? Eta orain beraz horrek provokatu zuen ba nolaiteko bueno, ba, pentsamentu bat edo termino estrategikoetan, ez? Nola planteatu herrigintza eta jakinda baia instrumentu guztiekin guztiak ditugula eskutan, ez? Instituzionalak eta instituzionalak ez direna, ez? Bueno, hasieran oso difusoa da pentsamentu hori, intuizioa baino ez dira, ez? Hasiera baten eta intuizioa batez ere bi zentzutan, ez? Hor badago esan duan bezala gaztetxearen bueltan dabil jente hori, eta beraz autogestioan, autoantolaketan, autoantolakuntzan, ez? Hau da, udaletxeari exigitzen soilik, ba, bitartekoak eta bar, baina ez gazte politika bat, guk geu gara gazte politika hau definitu behar duguna, ez du instituzioen beharrik edo interbentziorik, ez du nahi instituzioen esku hartzerik, eta gu nahiko eta sobera gara gure buru antolatzeko, ez? Eta beraz, intuizioa da, eta orain guk zer egin behar dugu udalean gaudela. Guk definitu behar dugu kultura politika bat, kultur politika bat, euskara politika bat, politika medioambiental bat. Guk gau gara soilik eta bakarrik politika guzti horiek ba, pentsatu eta bultzatu behar ditugunok. Edo igual posible da autogestio filosofia hori baita edatzea gizarteko beste sektore batzutara, eta ez soilik gazte mugimendura, ez? Eta bigarrena da parte hartzearena. Argi daukagu, parte hartzea izan behar dela gure udalgintzaren oinarri bat, baina zer da parte hartzea, ez? Parte hartzea izan liteke informatu soilik edo feedback bat bilatu jendearen partetik, edo hori baino gehiago izan ditik, ez? Inkluso iritsi liteke ba, instituzio berri batzuk edo instituzionalizazio berri bat sortzera, benetan demokrazia ordezkatzailearen muga gainditzeko, ez? Bi intuizio hoiekin, ez? Azten da ba, pentsamentu difuso hori hasiera baten, ez? Horrek eraman zuen, ba, prozesu parte hartzaile bat egitera. Zertarako, ba, bueno, ba, nahiko modu, oza, hor, ba, zegoen agenda 21 dokumentu hori definitzeko beharra, ba, udalek modu instrumental baten erabiltzen dutena, ba, askotan diru laguntzak eskatzeko, eta bar, ez? Ba, behar zen dokumentu hori, ba, egin beharra zegoen, ba, goazen hori egitera, hori aprobetsatzera, prozesu parte hartzaile potente bat egiteko, eta gure herriaren garapenerako hildo estrategikoa definitzeko denon artean, ez? Eta hor egin zen prozesu parte hartzaile bat, ni ustez, ba, intzindaria, ez? Momentu horretan, 70 lagun inguru hartu zuten parte, eta atera zen ba agenda 21 dokumentu hori. Eta hor ja, ba badoa nolabait hori 2006an badoa nolabait forma hartzen pentsamentu hasierako pentsamentu difuso hori eta ja ikusten da premia ba hortan ez gelditu eta herri egitasmoa definitzeko, ez? Eta bueno, sorkuntza prozesu horretan, 3-4 urtez luzatu den sorkuntza prozesu horretan ez da prozesu lineala izan, oza, ez da kontua hor batu zan jente bat, eta, bueno, definitu ditzagun zeintzu diren galdera potoloak eta erantzuna bilatzen hasi, ez? Batia, neko prozesu ba, gora beratxua eta bar, baina nik esango nuke egon direla 5 galdera
klabeak edo mai gainean erantzun direnak, ez? Eta bost galdera, nolabait bost galdera hoien erantzuna da Herriola, ez? Edo bost galdera hoien erantzuna gauzatuta modu praktiko baten, ez? Eta orain botako ditut zeintzun diren nire ustez galdera horiek, ez? Lehena da zein da eraldaketa prozesuaren subjektu politikoa, ez? Osea, probat lehen esandakoari aritik, ez? Osea, nork burutu behar du, osea, eraldaketa prozesu bat egitera bagoaz, eta horretan sinisten badugu, zeinek izan behar du subjektu politikoa. Udalak, bera bakarrik, edo zeinek izan behar du subjektu politiko horrek. Bigarrena da, honekin pixkat bai lotuta, nola uztartu gizarte mugimenduen lana, lan instituzionalarekin. Ez? Zein da bakoitzaren esparrua, definitu behar dira tarteko esparru batzuk, edo kombinazio esparru bat, edo zerbait, edo ez, edo mantendu behar da bien arteko talka edo tentsio hori bakoitza bere lekuan. Hirugarrena, zeinek behar du izan eraldaketa proiektuaren marko diskursiboa. Ez? Osa, ze, hau da, ba, konforme ez gauzadoz gizarte honekin, kapitalismoarekin, zapalkuntzarekin, klasen arteko zapalkuntzarekin eta bar, hori gainditu nahi badugu eta beste jendarte eredu bat eraiki, zein izan behar da egitasmo honen marko diskursiboa, ze berba, ze hiztegi, ze konzepturekin atarako plazara, ez? Laugarrena, demokrazian sakontzeko ze egitura instituzional behar dugu. Nahikoa da udalarekin eta nahikoa da ba, sistema politiko honen organo edo instituzio hauekin eta ez da asamblea informatiboekin edo danalakoekin edo beste salto bat eman behar da eta zein da salto hori. Eta azkena, nola artikulatzen da lidergotza prozesu honetan. Zein dagokio lidergotza eta termino klasikoetan vanguardia hori non dago, nola ze paper jokatu behar du, ez, guzti honetan, eta ba. Oda, nire ustez, ba, Herriola da, eta kokatu, dezagun, daitezen, 2003 biztaleko herri baten, ez dezagun hemendik atera behar estien konklusioak, baina, da, nolabait, galdera hauei, eman zaien erantzuna, maila lokalean, ba, herrigintza proiektu bat, edo egitasmo bat garatzeko, maila lokalean, ez? Ja, ez dakit zenbat denbora dago, igual erantzuna gutxiko ditut berorako, urrengo interventzioetan. Bai, ze kalderak ere laportu iziazu, ze. Vale. Bueno, pixkako katzeko, segundo bat. Gaia kapitalismoak badu alternativa, hau da. Hemen dauden islariak bi dira, bat iria kolektibokoa, bi kolektibotakoak, bera Herriola, hau instituzioetatik egiten den kolektibo bat, eta gero badaude Mertxe Larrañaga eta Iñaki Antigüedad orain hitz egingo dutenak pixkat datozenak hitz egiten ba, bere iritzi propioa ematera, hau da ez inongo kolektiboaren izenean. Orduan, bueno, kapitalismoak badu alternatiba, horren inguruan hausnarketa txiki bat, zer tortzen zaizuen burura, nahi duen agazteko, Iñaki o Mertxe? Bueno, ez dela, bueno, arratsaldeon besterik esan baino lehen. Behar bada, hemen zaudeten batzuentzat, igual apur bat arraro edo, dino ni, izango didazu gero, baina igual izan daiteke mainguru batera atortzean non izenburua edo zen dotan kapitalismoak badu alternatiba eta bat astea hasieran ba, arkitektura eta hirigintza horretaz hitz egiten Donosti inguruko auzo batzuetan eta zer eta bigarrena ba 1300 biztanlean Kasakristoko mugartan eta ba egiten ari diren galdera hoiek, ez? Ta orduan eman dezake ba hau ez da kapitalismoari buruz eta alternatiba ta ni oso pozik entzun ditut bi azalpen hoiek, ze gainean nire diskursoti bentzat guztiz bat datoz gaiarekin, ez? Ta orduan lehenengo sarrera honetan bentzat azalduko dut, apur bat ni lotura hori zelan ikusten dudan. Alde batetik, esan ziatenean, eta bueno, ja, zirriborroa, gaurko mai honen, mai inguru honen zirriborra ikusi nuenean, bai geratu nintzela, derrepentean diozu, kapitalismoak badu alternatiba. Eta zan nion,
Ez. Ni ustez kapitalismoak ez du alternatiba. Alternatiba izan, izatekotan, alternatiba behar dugunok, desio dugunok, nahi dugunok, derrigor, kapitalismoaren kontra gaudenok gara. Kapitalismoa berak ez dut uste alternatiba duenik, ez da behar duenik ere. Bera da neiko, ulertzen da, euskara aldetik eta kapitalismo alternatiba du. Otia, ba tontua da orduan. Alternatiba kapitalismoaren kontra gaudenok, geure kontradizio, kontraesan eta kontraegin guztiekin geuk dugu, dugu, ustakit oso ausarta izan daiteke hori, gaurko panorama ikusita, dugu baino, nahi dugu, behar dugu, eta horretan saiatzen ari gara. Izan ere, kapitalismoaren kontra gaudenok, hemen aurretik ere esan da, ba, bestelako eredu bat, bestelako, esan dezagun, jendarte edo gizarte eredu bat nahi dugu, ez da? Bai ekonomikoan, bai ekologikoan, bai harreman personaletan, bai lurraldea bera ulertzeko moduan, bai honetan, bai hartan, bestelako eredua. Eta ni hor, faltan botatzen dut bestelako eredu horren gutxienezko diseinu bat, eta gero zelan galdera batzuk diagnostikoa eta alternatibak eta badiren, ba, gehiago esango dut horretaz, eta baina, edo zen kasutan bestelako eredua nahi eta behar dugu. Eta gaur indarrean den nahi ez dugun eredu honetatik guk nahi eta behar dugun bestelako eredu hortara pasatzeko, nik uste dut argi eta garbi uki behar dugu, prozesua oso komplexua dela, oso luzea dela, eta beraz nik transizio hitza oso gustokoa izaten du. Ze bestela eman dezake nolabaiteko esker puritano batetik edo, ba potere hartu eta egun batetik bestera listo. Eta ez, hori ez da horrela gertatu eta gertatuko ere egun batetik bestera gure gatazka politiko historikoa konpontzea, are gutxiago eredu bat, eta ez Euskal Herriko eredua, baizik eta mundu osoko eredua, ez aldatu, baizik eta eraldatu nahi dugunean. Beraz, gauza patxada sartzea, nik uste dut importantea da, burua ondo asentatzea, eta esan, hau, pausoak eman behar dira. Ta beraz, transizio luze, neketzu, komplexu horretan, segu ez dut uste garenik, txinatarrak bezala, txinatarrek antza bat zeukaten Maoren liburu gorria, goizero zer egin behar zuten antxe zeuen ipinita. Guk ez daukagu, eskerrak, ez daukagu liburu gorririk, ez berderi liburua egunez egun egiten ari gara. Batzutan lerroak ere okerrak izan da ere. Orduan nik uste du transizio horretan bide horri bat behar dela. Niretzat apur bat tristea bada bide horri kontzeptua jendea totalean lotzen du gatazkaren, gatazka politikoaren konponbidearekin, ez da? Bide horria hortara sartu da, ez? Baina nik uste du bide horria behar dela ere eraldaketa oso horretarako, ez da? Eta bide horri horretan, nik uste dut ikasi behar dugula baloratzen eskala desberdinetako gauzak, eta horregatik nator orain hasierako puntu hortan, ez? Nik uste dut eraldaketa, transizio, bide, neketxu, luze, konplexu horretan, garrantzia handia daukala edo uki beharko lukela, bai txikia denak, bai handia denak. Bai Donosti baten egiten denak, bai Otxandio baten egiten dena. Beti ere egiten den hori bada baldintzak sortzeko eraldaketa horretarako. Baina eskala kontuan ere garrantzia eduki behar du maila sektorial batean, kakotxen artean jarrita, baina maila sektorialetan egiten denak, ala nolan hirigintza, zera Koldok eta esan duen bezala, baina baita ere transversala diren gauzetan. Horren kontua da, bide horri horretan zela lotu txikia eta handia urruna eta gertua, transversala eta sektoriala, bihar egin daitekena eta urtetan egin beharko duguna, nik hor konplexutasuna ikusten dut, baina bestetik gauzak eraldaketak simpleak balira, jende asko ez ginateke ausartu ere egingo egiten, oso aspergarriak izango zirelako, ez? Nik uste dut patxada sartu behar dela, eta azkena, hemen informazio autopisten gizartea dela, ni beti pentsatu dut asko zer autopista gehiago daudela informazio bera baino. Eta informazio askotan ere gehiena propaganda da, ez da? Baina hemen gaudenok nolabait antikapitalista garenok eta nolabait interesa daukogunok edo azaltzen dugunok gauzak ikasteko, okerrak zuzentzeko tabar, batzutan dinozu, zuetariko zenbatek
jakin bazekien Herriola izeneko zerbat dagoela Otxandion. Ez dinoen Baltistanen, Jose Balein, ez Otxandion, Euskal Herri barruan. Zenbat dakite hori? Bizkaian bertan, ni galdetuko banu hori Bilboko itzaldi baten, zo, batzuk, ez dakit ezagutuko duten edo jakingo zuten mapa batean ipintzen Otxandiore. Izango balitz San Miguel de Aralar, igual bai, baina Otxandio ez dakini. Baina Herriola hor eta Peiok eta esan dituen bost galdera horien itzat oso galdera sakonak dira, 1300 biztaleko zerbat, eta gero hori gure artean ere apena zabaltzen dugu. Edo iria kolektiboko ikuspegi hori zelan uztartu generoa, jendea, oso adierazgarria iruditu zait emakumeek eta gizoneskoek eta Baltistan horretan egin dituzten bi horiek, ez? Gainan aurte nibe egonda nagor Baltistan Fundazioarekin bertan, eta ni beste gauza batzutan ibili nintzen, ez nien galdetu egiteko zerbait, baina oso adierazgarria da. Eta hori kapitalismoaren kontrako borrokan sartzen da. Bide horri horretan puntu txiki bat izango da, baina puntu handirik ez dago, puntu txikirik ezpada, ez da. Horregatik nik uste dut ere gure artean saiatu behar garela komunikazio ubide horiek, hidrologo izan da kanala baino ubide izango nuke, zabaltzen. Ez nik uste dut askotan galdu egiten garela eta ona etorre behar esate, oti aspaldean ikusi bari, bai, baina Herriola bost urte galdera horiek egiten eta erantzuten eta gauzatzen. Ez? Orduan dizu. Eta hau da informazio autopisten zehaz, eta orduan ikustu dut hori dana ere, ba igual berpentsatu behar itxu lain bagoz, ez da. Arratzaldean guztiai. Bueno, ba nik esatea bakarrik, bueno, ba hasieratik lantzen dut krisia ikuspuntu ekonomikotik, eta batez ere finantzen ikuspuntutik eta horrela. Eta baita ere interesatu izait, hori ikustea ze ondorio ekarriko dituen krisi honek ikuspuntu sozialetik. Eta bueno, ba nik uste zoritxarrez hasieran krisiak estanda egin zuenean batzuk pentsatzen zuten krisi hau mingarria izan arren aukera paregabea zala gauzak aldatzeko, zoritxarrez buelta eman zaio guzti horri, eta Europan behintzat nik esango nuke momentu honetan oso egoera berezian eta berezilarrian gaudela, ze alderantzizkoa gertatu da. Hau da, saleike krisi honen jatorrian dauden ideiak eta ideia neoliberalak eta bar indartzen ari direla, eta bueno, saltzen digutela ez dagoela beste remediorik, merkatuak aginduta, merkatu finantzarioak eta aginduta zerbitzu publikoak jeistea edo gastua jeistea eta besterik ez dagoela. Eta orduan ondorioak oso larriak izan aldira, ez da? Krisi hau neurri baten desberdintasun sozialen ondorio bat bezala irakurri leike, eta zoritxarrez desberdintasun sozial horiek haunditzen ari dira eta haunditu egingo dira, ez da? Eta seguru asko baita ere emakumetak izonen arteko desberdintasunak ere bai, ez? Eta, bueno, eta alternatibarik bai, bueno, ba, ez dakit, momentu honetan nik uste nahiko genuk labaita ere aurretik lortutako hainbat gauzei eustea komeni dala, ez da? Eta, bueno, ba, nik ez dut ikusi, hemen entzungo ditugu, ez, baina ez dut ikusi alternatiba berri horrelako diseño oso diferenterik, ez? Proposamenak batez ere aspaldiko proposamenak dira, entzuten direnak, ez? Deizaskunde hor dago, baina lanaren banaketa, banaketak eta horrela, eta proposamen berririk ez dut horrela ikusten, ez? Nik uste ezinbestekoa dela momentu honetan behar bada finantzetan gauzak aldatzea, hori ezinbestekoa da. Eta gero importantea da desberdintasunak eta ez haunditzea eta murriztea, ez? Eta gero alternatibak behar bada momentu honetan
ari garena da ikusten ba, Latinoamerikan eta sortzen ari diren alternatibak daude pixka bat horrela mai gainean, ez? Igual Europari begiratu beharrean beti, ba, begiratu beharra baita ere zer egiten ari diren ba, beste toki batzutan gertatzen da, ba, seguru asko gero ona trasladatzea ez dela erreza izango, ez? Ba, Latinoamerikako ereduak eta bar. Eta, bueno, ba, besterik ez. Vale. Bueno, orain bi bloketan saiatuko naiz, orain galderak egiten zuek nahi baldin baduzue galderaren batekin altxatu eskua eta hor mikrofono badago, ez moztu guri mesedez altxatu eskua eta nik emango dizuet hitza. Orain eskatuko diet nolabait galdera baten bidez diagnostiko bat egiteko eta ja Mertxek hitz egin duela aprobetxatuta berarekin jarraituko dut. Berak artikuluren baten irakurri izan diodanez, aztertu egiten du krisi ekonomikoa eta generoa, generoaren arteko lotura, ez? Gaizki irakurriz baizut, aipatzen duzu krisia berez aukera zegoela, krisi egoeran generoa eta krisia ikertzeko, hau da generoa, krisian ze eragin daukan krisiak, desberdintasun zeizuen arteko desberdintasunean ikertzeko aukera hori utzi egin dela, hau da, ez dela ikertzen. Bueno, nire galdera izango litzateke pixkat orokorra, hau da, zerk ekarri gaituen, ez da? Zerk zure esparrutik begiratuta zerk ekarri duen kapitalismoaren krisi hau horrela deitu badaiteke, eta zuk nola txertatzen duzun analisi horretan genero ikuspegia. Orokorrean, esan da? Bai. Bai. Bueno, nik ikuspuntu erabat ekonomikotik eta finantzen ikuspuntutik lantzen dut, ez? Orduan oso ikuspegi pixkat mugatua da, ze krisi hau ez da bakarrik eta ez da gutxiagorik ere bakarrik krisi finantzarioa, baino nik uste inor gutxik ukatuko duela finantzak ardura handia daukatela gertatutako hontan, ez da, finantzen deskontrolak eta barro, orduan. Nik esango nuke krisi hau neurri handi baten dela ekonomiaren finantziarizazio baten ondorioa. Hau da, finantzak gero eta garrantzia handiagoa daukate, gero eta pisua handiagoa daukate, eta da desberdintasunen ondorio bat ere bai. Hau da, aurretik, krisiaren aurretik, naiz eta errenta asko igozan, ba, errentaren banaketa, izan zan, etzan banaketa berdina izan faktoren artean, kapital eta lanaren artean, baizik eta kapitalaren aldeko banaketa izan zan. Horrek esan nahi zuen, OIT-ek eta esaten duen bezala, errenta puntu bat igotzen den bakoitzean, soldatak puntu bat baino gutxiago igotzen ziren, eta mozkinak irabaziak bat baino gehiago, ez? Eta gero nola finantzak horrelako eromena bizi izan duten da errentagarritasun ikaragarria egondan eta sormen ikaragarria erabilidan finantzetan, ba oso negozio itzelak egin dira eta orduan irabazi gero eta handiago hoien zati gero eta handiago bat ekonomia erreala deitzen dugun horretara bideratu beharrean, hau da, enpresa normaletan eta bideratu beharrean, ba, gelditu da finantzen munduan, ez da, eta hori da finantziarizazioa deitzen duguna, ez da. Orduan, neurri handi baten honen ondorio bada bizi duguna. Eta gero, gezurra ematen badu ere, hartutako neurriak eta bar, ekarri dutena da finantziarizazio hau handitzeko arrisku bat ekarri dute. Hau da, etorri dira finantzia erakundeen laguntzak, erreskateak eta barra barrezta. Eta gero, bueno, ba, guzti honekin, bankuei emandako laguntzak direla, krisiak berak eragindako gauzak direla eta barra bar, ba, defizit publikoa handitu eginda. Ez? Eta orduan, sortu da Europan beste mito berri bat, eta mito berri hori da, oreka fiskalaren mitoa. Hau da, krisitik irtetzeko ezinbestekoa dela defizit publikoa murriztea. Eta defizit publikoa murrizteko ezinbestekoa dela gastu sozialak eta jeistea. Bai, horrek ekarri du, ba, klaro, sektore publikoa zalantzan jartzen da, eta jendearen bizitzarako oso importanteak diren zerbitzuak bat zalantzan jartzen dira. Bestea beste, hezkuntza, osasuna eta barra barrez.
eta aldi berean zalantzan jartzen dira, baina aldi berean gero negozio pribaturako aukera paregabeak dira sektore horiek. Eta finantza, sektore finantzarioak ari dira sartzen, sektore publikoak gainetik entzen ari dan sektore horietan. Bai osasunean, bai pentsioetan, eta barra, barra. Eta honek, finantzen azkuntza besterik ez du ekartzen, ez da. Generoaren ikuspuntutik ze ondorio ditu honek. Bueno, arduratan eta ez nahi sartuko, porque hori beste gai bada, baina nik esango nuke alde batetik ditugula ondorioak ze ondorio dauden enpleguaren ikuspuntutik, eta gero hor efektu diferenteak dauzkagu, ez? Eta gero baita ere askoz gutxiago hitz egiten dan beste efektu bat. Eta da, efektuak ez dira, ondorioak ez dira bakarrik enpleguan, baizik eta baita ere beste lanetan. Enpleguak ez diren beste lanetan ere ondorio nabarmenak eukiko ditu krisi honek. Gertatzen dena da, ez dugula daturik eta ezin dugula jakin zehat mehat zer ari dan gertatzen, ez? Eta komenigarria litzateke datu gehiagota eukitzea. Hau da, momentu honetan zalantza barik ari dira lan sama pasatzen ari da, etxerantz pasatzen ari da, gutxienez bi bidetatik. Bai? Alde batetik jendeak errenta gutxiago dauka, langabezi problemak ditu, orduan arazoak daude, eta orduan horrelako egoeratan familien eta estrategia izaten da normalean, ba hala edo hola saiatzen dira eusten aurreko bizitza material mailari, eta horrek esan nahi du, ba lehen merkatuan erosten ziren hainbat gauza etxean egitera pasatzen direla. Hau da, jendea gutxiago ba, joango da jatetxetara eta abar, eta gehiago etxean egingo dira gauza horiek, ezta? Orduan, zama pasatzen ari da alde batetik merkatutik etxerantza, eta gero pasatzen ari da baita ere zama gero estatutik etxerantza. Hau da, sektore publikoak esaten duenean osasun gastuetan eta osasun gastuak, hezkuntza gastuak eta dependentzia gastuak eta bajatu egin behar direla, ba primeran efizientzia gehiago aurreztuko dira, enplegua galduko da, en fin, gauza guzti horiek kontuak hobetuko dira. Baina horrek ondorio nabarmenak ukiko ditu baita ere ordaintzekeko lan hoietan, etxetako lanetan. Hau da, lehen ospitalean 7 egun egoten bazinen operazio bat eta operatuta gero eta orain 3 egunetara etxera bidaltzen bazaituzte, horrek ez du esan nahi 3 egunen buruan sendatuta egongo zarenik. Atzo bertan entzuten nuen tertulia baten esanez hori asko hobeto zala guztientzat, kontu publikoentzat eta baita ere gaixoentzat eta bar, izango da ala ez. Baina horrek ez du esan nahi jendea lehenago sendatzen danik, horrek esan nahi duena da zama pasatzen lan, zama pasatzen ari dela sektore publikotik etxerantza. Orduan, hor planteatu beharko genuke lan zama gehigarri hori zenen ardura izango dan, ez da? Momentuz ematen du lan hoien banaketa nahiko desberdina danez eta lan hori gehiena egiten dutenak emakumeak izaten didelako, ba suposaleik egu, lan zama gehigarri hori batez ere emakumeak hartuko dutela bere gain, baina baita ere aiton amonak eta barra bar. Orduan hori importantea da ikustea zer ari dan gertatzen transferentzia horiekin, ez? Merkatutik eta estatutik etxerantzako transferentzia horiekin, ez? Porque horrek gero zer gertatzen dan zama horiekin, etxeko lan horiekin, gero hori dago baita ere desberdintasun laboralen atzean dago aldi berean. Lan zama hori desberdin banatuta dagoen bitartean oso zaila da baldintza laboralak eta berdinagoak izatea, ez da. Eta enpleguari dagokionez ere, bueno, bazdaki denborari daukagun ala ez, baina bukatu labur. Ba, hor ere, ba, efektu diferenteak dauzkagu. Hau da, askotan entzun hori da, ba, krisi honek batez ere eragin duela, gehiago eragin handiagoa izan duela gizonengan emakumeengan baino. Hori da batez ere, ze emakume gehienak gaur egun lan markatuan daude,
baina ez gaude enplegu berdinetan, hau da segregazioa handia dago, lanbidetan. Eta kasu honetan, segregazioa handia dagoen bitartean, ba, klaro, krisiak eragin diferentea baldin badauka sektore diferentetan, ba, posible da baita ere emakume eta gizonengan efektu diferente eukitzea. Gaurko krisiak ze sektoretan eukidu eragina, ba, batez ere hasieran oso sektore maskulinoetan eragin du, eraikuntzan, kotxegintzan eta horrelako sektoretan. Horrek ekarri du, ba, gizonezkoen langabezitasa azkarrago igo da emakumeen langabezitasa baino. Eta horren tartea, ez, langabezitasa tartea itxi eginda. Bai, horren dena dela orain zerbitzuetara ailegatu da neurrian, eta baita ere ez bakarri zerbitzutara, baizik da sektore publikora ailegatzen ari da neurrian, nola sektore publikoan eta emakume asko dauden, ba ikusi beharko da zer gertatzen den, ezta, eta gainera ez da dana tarteetan neurtzea, bai, porque tartea iztea ez da derrigorrez helburua eta ona zertan izan behar, hori ere zalantzan jartzen dugu, ezta. Eta gero, ba, bueno, beste efektu asko, ez? Planteatu zan baita ere, ia krisi honek adibidez, ekarriko ote zuen emakumeen etxera bueltatzea. Hau da, beste garai batzutan gertatzen zena, ez da? Nola problema dauden enpleguan eta, bueno, ba, emakumeak erretiratzen baldin badira eta etxeko andre izatera pasatzen baldin badira, ba, estadistikak hobetu egingo dira, ez da? Nik hasieran pentsatzen duen, hau etzala inolaz ere gertatuko gaurko krisi honetan. Baina orain martxan jarri diren erreforma laboralarekin eta bar, ba, zalantza handiagoak ditut, eta ez dakite zote leiken gertatu horrelako kanporak eta efektu txikiren bat edo efekturen bat, ez da. Eta, bueno, gero, bueno, ba, sektore publikoan eta eragina duen neurrian, ba, emakumengan ere bai, eta gauza asko. Bueno, grahoi jarraituko dugu horrekin ere. Nik, bueno, krisi ekonomikoarekin gaur krisiaz hitz egingo dugu orain atal honetan, gero ja alternatibei, bakoitzaren alternatibei erreparatuko diegu. Krisi ekonomikoaz gain krisi sozialaz ere hitz egin dezakegu. Hor, nik uste dut askotan erreparatzen ez dugun alor badala hirigintza. Hirigintzari buruz interesatuko litzaidak, ze hirigintza molde nagusi den gaur egun, ia molde horrek ekarri gaituen era, adibidez, era aipatuko nizuke, orain atzo duela bi egun Iñaki Azkuna izendatu dute ban munduko alkaterik onena, hirigintza ereduagatik, ez dakite, erdialdean egin duen eraikuntza ereduagatik, ez dakite, erratzen baldin banaiz, bueno, galdera hori da, ze hirigintza eredu egonda orain artea? Hombre, Nik uste denok ikusi degula, ez, hirigintza modelo egondan, eta hirigintza aitzenen komertzioari lotutako hirigintza bat izan da, espektakulo hirigintza bat, hirigintza azkarra, erreproduzitu dena herri eta hiri guztietan berdina, eta modelu bakarreko hirigintza izan da, ez. Hirigintza horrek eraman gaitu lurraldearen nolabaiteko mespresu batera, izan da pixkat lurraldea ulertuta hirigintzaren garapen toki garbi bezala, teniungo edukirik gabeko toki bezala. Eta, bueno, orain gauden unean, hirigintza aldetik edo arkitekto askok ikusten dugun bezala, esperantza une bada, ez, hirigintza hori dena, behar bada izan da krisi honetan lehenengo gauza geratu dena, eta zenbait infrastruktura eta zenbait obra izugarri gelditu egin dira, ba, ekonomikoki ez direlako bideragarriak. Eta hirigintzare hausnarketa honetan, bideragarritasun honen hausnarketaren barruan ere, orain ari dira ematen, pentsatzen Otxandion ere aitzuko zatela ematen, hirigintzaren edo dauden, orain garatuta dauden plan guzti horien hausnarketa bat, ez? Gu orain ona ekarri dizueten esperientzia, harrerako esperientzia izan da, baina beste zenbait herritan, modelu bakarreko hirigintza, garapeneko hirigintza hoien hausnarketa sakonak egiten ari gea. Plangintza berriak egiten, baina ez egiten marrazten, baizik eta hausnartzen, ez? Eta krisi alde horretatik, ba, esperantza esparru oso zabal bat da, hirigintzaren barruan, gauzak ditu direlako eta denbora ematen du lako,
pentsatuta edo planeatuta dauden gauza horiek benetan behar ditugun, benetan gure beharren eta gure eguneroko bizitza hobeago batetan oinarritutako plangintza diren, edo besterik gabe merkatuak bere kapitalaren handiagotze batentzako egindako planeamendua diren, ez? Bueno, eta krisi horrekin lotua beste krisi bat ere, gaur hitz egiten da hainbat krisitaz, orainak antiguetan daukagu, eta krisi ekologiko eta energetikoaz ere hitz egiten da. Gaur egun adibidez badago frackinga, ez, haustura hidraulikoa, petroleo eta ateratzeko, lurzorutik ateratzeko prozedura hori. Bueno, alor horretan, ze, nola etorri gara horra erre? Hau da, krisi ekonomikoak ekartzen gaitu krisi guzti hauetara, edo horra, lehendik ez zegoen krisirik, edo modelo energetiko eta ekologiko hori, da gaur egun zalantzan, lehen ere jarri izan da. Bo, nik uste dut hemen gauden guztiok, segurenik bat etorriko garela esatean, gaurko krisia ez dela, asko korrela esaten badu ere, ez dela ohiko krisi zikliko bat. Hori askotan esan digute, ba, kapitalismoan, alakota, eta eguna baino urteak ipinita ere, ba, zikliko, ez? Ikuste dut, eta jende askok ere horrela esaten dut, sinistutan dago ni horretan ere, krisi honek ez du zerrikusi handirik edo funtsezko zerrikusiri behintzat orain arte ziklikoki bada ere izan diren beste krisiekin. Ez? Nik uste dut hau bestelako krisia da, esaten da krisi sistemikoa dela. Hain zuzen ere, krisi hau modu ofizialean, batedaki noiz hasi zen, badakigu gutxi gora bera komunikabideetan edo edabideetan albiste izaten noiz hasi zen. Krespanago, ba, lenguan batek esaten zuen, bost urte terdi edo izan daiteke, ez? Hori Sebergeko punta edo. Bueno, finantziarioa izan zela jatorriz, ez? Ta askotan horretan mugatu da finantziarioa, eta orain galdetuko bagenu kaletik eta zu krisia eta, finantziarioa edo ekonomikoa, eta nik uste du krisi honek, moderatzaileak orain esan duen bezala, krisi honek bazter utzi dituela edo eskutatu edo eskutuan utzi dituela orain bost urte terdir arte ekonomiaz, bintzati lehenengo omen den mundu honetan ekonomi krisiaz hitz egiten ezenean, orduan baziren beste krisi batzu, ala nola krisi ekologikoa eta horbeti paradigma modura jartzen da klima aldaketa. Ni egia esan terminoa bera ezait bat ere gustatzen, baina bueno, hor dago ja kalean klima aldaketa oso gauza serioa da, eta denok onartzen dute, gobernuek ere, beste gauza da gero zen neurri benetan hartzen diren honetaz eta hortaz. Eta hori batez ere lehen kritiko ginen zen neurri ari ziren hartzen, baina orain ja ispiluaren aurrean paratu gaituenean krisi ama honek, argi hau ikusten da gobernuek ezer gutxi egiteko prest daudela, uste sinisten duten klima aldaketa horren kontra. Baina ez bakarri krisi ekologikoa, krisi energetikoa. Niretzat, harrigarria da, orain dela bost urte terdir arte edo, beste fase publizitario honetara sartu aurretik, asko hitz egiten zen petrolio pikuaz, esan ez petrolioa, baina hasita dagoela, hor badago kurba famatu bat ez, da, berantza, diferentzia eztabaida izan daiteke zenbat urtetarako petrolio omen dagoen munduan, hogei, hogeita hamar, berrogei, berdin da, gehiago edo gutxiago izatea, baina berantza doa kurba hori, are gehiago, emergente diren herrialde hoietan, ematen ari den askundearekin. Izan Brasil, izan China, izan India, ez da, horren gaur egunean ezer gutxia aipatzen da krisi energetikoa, baina petrolioa mugitzen du gaurko sistema, orain dela bost urte terdi, ere, orain apur bat gutxiago, segurazko konsumoetan, ikustea baino ez dago, auto gutxiago saltzen direla, baina kuriosoa da, zuek hartzen baduzue, 2002-2002 Eusko Jaurlaritzak tarte horretarako 2002an aprobatu zuen la estrategia baska para el desarrollo sostenible, erdera zegoen bersio originala, han bestea beste hainbat gauza esaten ziren.
auto gutxiago mugitu behar direla kaletik, gasolina gutxiago, eta dana paratzen zen lortu beharreko, onura bezala, lortu beharreko helmuga edo tarteko helmuga bezala, ezta? Gero krisia zer ekarri du? Aipatua izan da, autogintza asko jaitsi da. Estrategiaren ikuspegitik hori txalotzekoa izango zen, baina gaur egun tragedia da. Gaur ikustea numerotan gutxiago, elektrizitate gutxiago erabili dela industrian edo hartzen da negatibo, eta nik ulertzen dut, ze ari gara, karo, horre badauka beste zerbat, eta da, langabezian jende gehiago dagoela, baina esan nahi dut, batzutan hor badago paradosa bat edo kontraesan bat, ustez lortu nahi diren gauza batzu behintzat krisiarekin lortu da. Hori ona da, ala txarra da. Hor dago diskusio bat, kontua ez da esatea batzuk esaten duten bezala, ni orain dela gutxi debate baten egon nintzen buruzburuko batean eta batek esaten zien ez, krisi hau gainditu egingo dugu. Oraindik ere urte batzu txarrak izango dira, baina gainditu egingo dugu eta lehengo egoerara bueltatuko gara. Nik uste dut hori da denon artean hausnarketan pentsatu behar dugun gauza bat. Benetan uste dugu krisi hau pasatuta lehengo puntura bueltatuko garela, lehenengo superprodukzio hortara, lehenengo superkonsumo hortara, lehenengo supergarraio hortara. Ez, ze arazoa ez da bakarri ekonomikoa, arazoa da gero eta errekurso edo baliabide edo baliagai gutxi daudela. Eta ez bakarri petrolioa badu bere pikua, baina eske uranioak ere badu bere pikua, eta kobrea eta bestea, eta mobilak eta hor daude hainbat eta hainbat zea justifikatu egiten dutenak munduan diren hainbat gerra, horiek ere badaukate muga, errekursoak horiek danak ez dira berriztagarriak, horiek, mineralak ez dira berriztagarriak, eta gure progreso askunde mundu hau, batez ere lehenengo munduan horren gainean dago jarrita. Beraz, kontua ez da bakarri finantzak. Kontua da, finantzak eta mugitzeko oinarri materiala behar dutela. Eta mundu finitu batean, diskutitu dezakegu, ia izan daiteken 20 urte, 60, 80, baina mugatua da. Eta orduan, pentsatu behar dugu, ezin garela lehengo zerera bueltatu. Ezin garela. Orduan, kontua da, krisi honetatik, ataratzean norantzatarako gara. Ni batzutan esaten dut, dietzat importantena ez da krisitik nola atara, baizik eta krisitik atara nora sartzeko. Hemen mertzek esan du, egoera paregabea zela ustez, beti izan da, krisi garaiak oso momentu egokiak dira eraldaketak, ez? Ispiluaren aurrean paratzen gaitu krisiak, eta ala ere ikusten duzu panorama Europan behintzat, eta dinosu, karo, baina kontua zer da? Kontua da, non demontre dagoen eskerra, orokorrean ari naiz. Nago, orokorrean eskerra esaten den hori, non demontre dago. Eta gian eskerrak eta ez du kapazitaderik izan, egoera berri, egoera krisi egoera honetara, egokitzeko krisi honetara zer ekarri gaituen eta zer gerora begira zer subozatzen duen, zer ekarriko duen krisi honek hori ulertzeko nik uste dut eskerra orokorrean, kakotxel artean jarrita ere, ez dela gai izan, horregetik ez dauk alternatiba seriorik Europan. Alternatiba dio danean da sinesgarritasuna jendearen gan, urbiltasuna jendearekin, eta alternatiba serioa bada esan nahi du, ez dela egun batetik besterako alako hiru, zean da, jauzi hirukoitza edo ez, transizio bezala planteatuta. Transizio bezala gauzak ez badira planteatzen, jendea nik ez dutuzte, kenduta elite batek, bestiok ez dutuzteni urbiltasun hori, alternatiba horrekiko urbiltasun hori sentituko dutenik, edo nolabaiteko atxikimendua, eta jendea ez bada, atzikitzen alternatiba proiektu bati ez dago moduri baldintza sortzeko, transizioak egiteko, eraldaketa sortzeko. Eta nik uste dut, eskerra neiko bide edo okerra dela. Oraindik ari da pentsatzen, ba ez da egit zenbat denboraz, orain dela zenbat urte. Debate hau berau, ezen berdina izango, orain dela 6 urte egin, hemen, 2006an olabait esateko, edo 2005an, edo 2013ko urtarriaren 9an. Ez da gauza bera, ez politikoan, baina ez da ere eredu globalaz ari garenean. Nik uste dut, hor badaukagula aukera
haundia berpentsatzeko hainbat eta hainbat gauza. Independentzia, sozialismoa, ongizate estatua, hemen peiok eta atara dituen bost galdera horiek, ez? Nik uste dut oso galdera sakonak direla, karga hundikoak, baina galdera horiek mugitu egiten dute hainbat jende, baina ez dut uste eskerreko ejekutiba politikotan denbora izango dutenik honetaz hitz egiteko. Beste gauza da, proiektu politiko bati atzikian dagoen jendeak, interesa duena, oie bai, geure buruan ari gara etengabe, baina hor, komunikazio lehen esan du, komunikazio konturi, informazio konturi ez, zelan zabaldu eta ari desberdinetatik tiraka zelan joan mataza hori askatzen ez. Nik uste dut oso momentu egokia dela krisiana gogorra ere, lehen esan dudanean autoarena, autosalmentarena, ni alde batetik oso ondo auto gutxi saltzen badira, karo, Nafarroan autogintzak edo kotzegintza daukan pisuan gobarne produktu gordina oso handia da. Eta orduan hor kontradizio batean sartzen gara. Gogo eta mailan, ez da? Nizu, alde batetik, horrek bera egiten badu, hainbat lanpostu galdu egiten dira. Beraz, egoera sozialean okertu egiten da. Baina beste dinozu, gerora begira, oso ondo, de puta madre, nola baita esateko. Orduan, zelan lotu hori. Ze kontua ez da esatea, mantenitu behar da kostala lanpostu hori. Ez, kontua igual da esatea, transizio horretan, badakigu eta onartu behar dugu hainbat eta hainbat sektoretan ala beharrez justiziaz, galdu behar direla lanpostuak, ez direlako lanpostu nolabait iraunkorrak edo jasangarriak erora begira. Kontua da zelan sortzen diren beste lanpostu batzu, beste arlo batzuetan, benetan geroan ere, aguantatzeko moduan, irauntzeko moduan, jasangarri izateko modukoak izango diren horiek, eta horretarako, ba igual egin behar dugu lana bost ordu bakoitza, edo ez dakit, ba, hori dana pentsatu behar da. Hor badago esaldi bat, niretzat oso importantea, ez dakit Matxado esan omen zuen, baina zela, epe motzean beharrezkoa den hori agian ez da epe luzera begira egokiena. Eta ni bat nator gaur egunean defendatu in behar da, gogor defendatu ere hainbat lanpostu horrek atzean dakarren guztiagatik, nahiz ta esan zu, niri esaten badiate imaginatzeko, irudikatzeko, amesteko biharretziko Euskal Herria, biharretziko Europa, biharretziko mundua, lanpostu hiek ez ziren egongo. Orduan, transizio horretan zelan jokatzen duzu. Ba, karo, hori debati hori egin behar da, eta egunerokotasunean sartu behar da, tanka sartu, tatara, eta baina mugimendu hori nik faltan botatzen dut eskerraren ikuspegitik, ez? Eta petrolio pikua esan dudan bezala, nik uste du petrolio pikua hor dago, beste mineral askoren pikua hor dago, balia gaien agortze garaian gara, lenguan bateri entzuten nion, bueno, irakurri egiten nion esanez, tipua, ez garela ohartzen, deskontu garaian ari garela, baina gu burua berapenetan daukagu. Berapenetan daukagu, baina dendetako berapenetan, baina errekursoen agorpen garaian gaude, deskontuan, horregatik ezinezkoa da, nahiz ta IBEX 35, nahiz ta bestea gora egin, eta Bankia eta ez dakiz ere, eta berriro zabaldu hainbat eta zea sukursaleta, ezinezkoa da munduan, ez nago esaten ego hemisferioan edo emergentia direnetan, baina lehenengo mundu omen den honetan ezinezkoa da lehengo posiziora bueltatzea. Beraz, pentsatu behar dugu, emetik eta 20 urtera, nahiz eta ja, krisi hitza ekonomikoa, finantziario, demagun, ez dugula aipatzen, gauzak ez dira izango orain dela 10 urte ziren bezala. Baina transizio hori geuk egin behar dugu. Ze beste batzuen esku usten badugu, orduan horrek ekarriko du, diferentzia sozialak eta guk ondo egiten badugu, egin behar duguna da, zuzen, orain arte gertatu dena krisi garaian, inoiz baino desberdintasun gehiago daude. Hori da seinalea gobernuek ez daukatela kapazitaterik edo nahi, edo desiorik, edo beharrik, aprobetsatzeko egoera, ekilibratzeko, orekatzeko, nolabait, gizartearen estamentu desberdinak. Ez, gaur egun dagoen zer hori, zulo hori, erreten hori, inoiz baino handiagokoa da. Noiz eta krisi garaian. Orduan, eta amaitzeko austeritatea. Austeritatea gaur egunean hitz negatiboa da, ze austeritatea da gasto publiko soziala murriztea, da lanpostua galtzea, da hunditzea langabezia, da prestazio soziala gutxitzea, da miseria, pobrezia, hau eta bestea, askorentzat, beste batzuentzat ez. Baina paratzen bagara berriro
eta lengu gero aipatuko dut atzeko zaurrera hori, ez da, nolakoa Euskal Herria, nolakoa, nolako Euskal Herria, nolako Europa emitik eta berdin da, 80 urtera, ba ni seguro nago austeritatean bizi beharko dugula. Bestelako austeritatean, baina denok austero, eh? Afrikakoak eta geu austeritate maila berean, benetan sinisten badugu guretzat eskubide hartzen dugun hori, Zimbabuen ere izatea. Ze eskerrak ere badauka ikuspegi bat, beti ari gara esaten iparrera begiratu behar dugula, iparrera begiratu behar dugula, benetan begiratuko bagenu beti iparrera, azkenean egora ere helduko ginateke, nahiz eta goloaren beste aldeti joan. Orduan dinozu, eta hori dana, karo, badekit hori ez dela biharretzi Majefesako edo Tubacesen enpresa langile ere baten barruan dauden langileen asamblada batean esateko gauzak edo dekrezimiento, ostiatu egiten zaituzte arrazoi osoz. Baina hemen beste maila batean ari gara izketan. Hemen interesatuta gaudenok eta gaude beste, torretin ikor, bai uste dut akuiua sartu behar dela geure zerean eta beste, edo hainbat gauza bentsat berpentsatu, ez da. Frakin eta autoelektrikoa eta olakoak eta edo ikerketa gehi garapena, gehi berrikuntza honi hau gorrotu egiten dut hori, ez da. Hor esaten dena autoeficientzia, ekoeficientzia, dio. Segun zelan ulertzen den teknologia ona izan daiteke edo guztitzarra. Guztitzarra, autoelektriko ona da, bai, nahi nuk ikusi ertzantza guztiak eta autoelektriko batean, edo ez dakiz zer, baina karo, autoelektrikoaren alde egiten dutenek, edo abiedro hondiko trenaren alde egiten dutenek, ez dute egiten beste azpiegitura batzuen, edo beste auto batzuen kontra egiteko. Ez dira, parlamentuan esaten den bezala, ez dira enmiendas de sustitución, da de adición. Ni nahi dut autoelektrikoa, eta el híbrido, eta el de diesel, eta el otro, eta el otro, eta el otro. Dana, ordeo, saber, parkatu. Ez da autoelektrikoa baiala, ez da, bide horria da kontestua eta da benetan zer nahi dugun, ez? Eta hori, eskerrak ez badu egiten, ba, geuke inbergo dugu, gogo eta hori. Bueno, jarraituko dugu, kapitalismoaren, krisiaren diagnostiko konpartitu honetan, badago, ez bakarrik baliabide energetikoak ez dira bakarrik agortu diran, agortu da nolabait, eragortze bidean dago demokrazia liberala, pazientzia baitare, ba, demokrazia liberala, krisian dago, baita ere, errepresentatiboa, demokrazia errepresentatiboa, eta hori pixkat galdetu nahi nion Peio Etxandian hori, ia haiek udalera heldu zirenean, pixka bat nola irakurtzen dute, zein diagnostiko egiten duten, ba aurretik, ia nabaritu den sartzerakoan, ba krisi hori, batez ere zuen proiektua horri erantzun nahi diolako, ez da, beste eredu bat bilatu, eta nola, ze diagnostiko egingo zenuke aurreko eredu horretaz? Bueno, zait, inakentiko da ekin aurpa bain, kontutan hartu nina zela herri txiki bat dago zinegotzi eta nik ez hartu nada zen gauzak ez hartu oso kontutan. Udal ikuspuntutik, eh? Hore, da. Ez da, nik esperientzia personaletik, igual bai komentatuko nukena da, guai eskerrak bai baduka olako, nola, ez da, dogma batzuk edo buruan sartuta, ez? Uste dugu batzutan, edo bilgaren oposizioen eta lanien edo herri mugimenduetan, eta zabaldu ateak udalariz, jendea dago parte hartzeko desiatzen eta abar, eta gero gu etxak kontuatu gara hori ez dela egia. Jendeak ez dago nahi parte hartu, jendea nahi dago ondo bizi. Eta dozein eraldaketa proiektutan edo demokrazian sakondu nahi dagoen edozein proiektutan, bai instituzionala da ez, uste dut hortik abiatu barrera, lehenengo saioan ez frustrazioan erortzeko, ez? Osa, jendea bizi da, bizi jendarte eredu kapitalista neoliberalean, alineatuta, oso bizita individuala eramaten dau, eta konsumo ohitura konkretu batzu daukoz, eta oso saia da, jendea engaiatzea edo olako eraldaketa prozesuetan, parte hartze prozesuetan, eta bar. Eta hori, da, lehenengo gauza oso argi euki beharre, baz? Jendeak ez da unai parte hartu, jendeak nahi dago ondo bizi, ez? Baina, klabea da, nire ustez, nola diseinatzen den, edo nola egiten dugun komunitate baten, ba, korrontearen kontra, jakinta korrontearen kontra ibiliko zarela beti, ez? Ba, beste kultura politiko bat sortzeko, ez? Eta hor, nire ustez argi eta garribi, demokrazia ordezkatzaileak
ba, muga jakina dokoz, estrukturala dokoz, eta gainditu behar dira. Osa, ez da nahiko, ez da ditu baletan, udal txiki, udal guztietan, ba, plenoa, ez, erabakiak hartzeko organo hori, erabakitzailea, eta gero daude komisioak edo batzordeak edo, ez, informatiboa direnak edo aholkuak emateko edo proposamenak egiteko, eta ba. Eta ni gustot behintzat, historikoki gure jarrera izan da, jode, jendea parte hartzera bultzatu behar da, batzordeetan, eta bar, eta no seke ez, eta gure esperientzia behintzat da oso saia dela. Osa, egual, hasiko dela lau edo bost lagun, bere bolondate honen arekin, baina urte beteko zean, ba, ez dira berria bultatuko ez. Gehien bat, zati handi bat, lan horre zati handi bat, administratiboa dalako, burokratikoa, eta oso ez dalako lan hartxegin, ez. Ordan, klabetako bat da, parte hartzean nun bilatu behar den, ez? Ze, ez da egit, adiz, ni, hau ingo kritika bat aurrekontu parte hartzaileei, baina ondo ulertu dadia, nabil esaten, bakit esperientzia oso aberatsak egin diela herri desberdinetan aurrekontuen inguruan eta bar, eta oso ondo, baina ni gu bai gara pizka kritikoak, adiz, aurrekontu parte hartzaileen asunto horrekin, ez? Eta, uste dut, Iñaki lehen esan dau, badala ordua igual sintesi lan bat egiteko eta kasu honetan tokiko garapenari dagokionean herrietan eta eskualdetan gutxieneko diseinu bat ja finkatzen hasteko, ez? Da badaukagu esperientzia bat udaletan, eskualdetan eta organoetan eta instituzio ezberdinetan eta ni uste dut nahiko berde gaudela oraindik gauza askotan, ez? Ze parte hartzeari buruz daukagun ba gure ildo nagusia da aurrekontu parte hartzaileak, ez? Eta nire esperientzia propioa da, 1300 biztanleko herri baten, ezin zara egon bost hilabete aurrekontu bat diseinatzen. Eta ez da praktikoa, denpora galtze handi bat da, eta denpora galtzea zentzu baten, bost hilabete horietan, hori egiten zauen bitartean, ez daudelako beste gauza batzuk egiten, ez? Eta azken finean aurrekontu bat da instrumentu bat urte beterako, eta hor egiten dan lanak balio da urte beteko plangintza bat edo aurrera emateko, ez? Baina ez da klabe estrategiko bat, hori bat, eta beste bat da, implikatzen dozun sektore, aliatu estrategiko, norbanako guzti horiek, nola jartzen dozuzuk urtebeteko ariketa horretan klabe komunitario baten, ez? Bakoitza joango da bere ikuspegi personaletik, bate nahiko dau ludoteka bat, beste nahiko dau gimnasio bat, beste nahiko dau, ez daki bai. Eta nola egiten dozuzuk, jende guzti hori kokatzeko klabe estrategiko baten, a ber, zein da zintzudea lehentasunak, zergaitik, zein da gure eredua, nola, noiz, eta gero guzti hori zenbakitara trasladatu, ez? Ba, hori egitea, da, ni ustez ez da egokia, edo, ez? Ni ustez parte hartzea bilatu behar da klabe estrategikoetan. Osa, zeintzu dira herri baten garapenan estrategikoa diren hildoak, edo lerroak, edo, ez? Ba, bilatu dezagun parte hartzea horietan, ez? Uraren kudeak eta energia baliabideen kudeak eta mugikortasuna, espazio publikoen antolak eta kultura, euskara, hezkuntza. Artolatu dezagun parte hartzea sektorialki, batu ditzagun. Sektore horietan antolatu eta berez komunitatean badauden eragiletan orbanako eta aliatu estrategikoak eta antolatu dezagun, egituratu dezagun parte hartzea hor, sektorialki. Hori ondo egiten bada eta denporaz ja martxa hartzen badau, aurrekontu bat egitea kasi nahiko erraza da. Lehentasuna nahiko finkatuta dago dira. Ez du esan nahi, prozesua edo aurrekontuaren diseinu prozesua garbia eta alik eta transparentena eta ondo informatu egon behar dela herria eta bar, baina ez dut uste sei hilabete hartzea aurrekontua diseinatzeko egokia denik, ez? Politika publikoaren ikuspegitik eta prozesu eraldatzaile baten baitan eraginkorra denik, ez? Hor, nire ustez, gaude oso berde, parte hartzearen zera horretan, mundu guztiek hitz egiten dago parte hartzeaz, ez? Parte hartzea da olako fetitxe bat, ez? Eta izan alda gauza bat, izan alda justo kontrakoa. Izan alda demokrazia liberala justifikatzeko eta apaintzeko fetitxe bat edo elementu bat, edo izan alda benetan demokrazia zuzen, radikal baterako zera bat. Eta horretan, eskerrak eta Euskal Herria momentu honetan, ez dauka besta olako desarroio bat aurrekontu parte hartzaileetatik haratago. Eta bueno, ni gustu garaia dela horretarako. Eta hau krisi garaietan, zein krisi garaietatik kanpo.
Bueno, behin bakoitzari galetu diogula diagnostiko bat egitea beraien esparrutik, batez ere hemen egin duguna orain arte izan da kritikatzea, galderak botatzea, baina orain eskatuko diedana izango da, haiek ze alternatiba pentsatzen duten, ero haien alternatiba nola eramaten duten aurrera. Hau da, alternatibaz hitz egingo dugu, eta gian zurekin bukatu dugu, zurekin jarraituko dugu, pixka bataria galdu ez dezagun, eta zugot dituzun galdera potol horiek, baten bat berriro galetuko dizut, baina pixka bat, ia nola egituratzen duzuen, ba, adibidez, nola eramaten duzu aurrera, ez? Erabakimen demokratiko bat, zer da zuentzako, hau da, parte hartzea handia izatea, demokratikoa zuentza zer da udalean erabakitzea, udaletik kanpoko organo batek gehiengo baten bidez erabakitzea, ero informazioa zuentzat, informazioa herritarrei zehatza helarazteak ze leku dauka ba, erabakia gero demokratikoa izatearekin, ja, lotura zuzena daukan, ja, hori zuek nola eramaten duzuen aurrera, ze zailtasun dituzuen, ze muga dauden, eta hori. Bueno, ordan hasiko naiz igual galdera banan-banan erantzut aurtik hasita, haus ustot hausala laugarren galderaren erantzuna, ez? Na, demokrazian sakontzeko ze egitura instituzional edo proposatzen ditugun edo, ez? Guke garbi izan da. Hori, ez? Nahi dugula egituratu demokrazia zuzen bat eta demokrazia ez da, radikal bat edo, ez? Demokrazia ordezkatzailea gainditu behar dauena, ba, ikusi genuen instituzio berriak sortzearen premia, ez? Eta orduan egin genuena da, sortu genuen ba, batzar bat, Euskal Herriaren tradizioan eta oso berezkoa dan instituzio bat, ez? Historikoki, ba, hori berreskuratu azken finean, ez? Eta deitu dugu herritarren kontseilua. Eta, bueno, azkenean logika da, herriaren, otxandioren garapenean inzidentzia daukan edozein erabaki kualitatibo, oza, erabaki estrategiko, eramaten da herritarren kontseilura, bertara gonbidatzen dira herritar guztiak, herritar bakoitza dauka boska bat, edo ahotsa, edo hitza, eta eztabaidatzen da organo horretan, ez? Eta udal batzarra, udal plenoa, komprometitzen da, ez atzera botatzera edo ez kontraesanean sartzera herritarren kontseiluak hartutako erabaki batekin, ez? Hori da nolabait instituzio gorena edo, ez? Asamblada ireki bat, ez? Asamblada handi bat. Baina gara, kontua da, zu deitzen duzu asamblada bat, eta deitu dugu ziru, lehena uraren inguruan, ez? Gu badaukagu otxandioen problematika bat, Bizkaiko aldundiak egiten digu txantaje bat, esanez, badaukagu araztegi bat, nahiko zarra dena eta erreka zikintzen duen, ez duena ura behar bezala garbitzen. Ba, nahi baduzu inbertsio hori egin, eta araztegi hori konpondu edo berria jarri, ba, sartu Bilboko patzu orgora. Eta gu eskaude hori da txantaje bat argita garbi, eta gure uraren politika definituko dugu guk, baina eta herriak definituko dugu, baina ez arazoa daukagulako edo modu horretan, ez? Ba, deitu genuen herritarren kontseilu bat, borbosan alternatibo batekin, arazgailu ekologiko batekin, merkeagoa eta bat, ez dakiz zer, inbertsio txikiagoarekin herriak asumitu lezakena, eta bi aukerak eraman genituen eztabaida, bai, ez? Da, berez da, erabaki estrategikoa, potentea, errekurso natural oinarrizkoena nola gestionatuta bar, ba, 50 lagun, eta horrek ziren, 1300 biztanletik. Eta, ondo da, ba, arratzalde pasa egiteko ondo da, baina ez da representatiboa hori, ez? Kontua da, jendearen, zera, ez? Parte hartzea eta hori gogorra dela eta guzti hori, ez? Orduan, egiten duguna da, daukagu antolatuta, daukagu identifikatuta, amairu arlo edo, ez? Ekarri dut hau, enekien ukiko gendunik edo, ez? Zera? Herri holan, badaude identifikatuta amairu arlo, amairu sektore, zeinetan eragin behar den herri honen eraikuntzan, ez? Zaborren kudaketa, baso eta landa lurren kudaketa, euskara, nagusien zaintza, kultura, ura, eta horra amairu, ez? Sektore, ez? Baso menos den hori edo zeini okurrituko zitzaizkiguna, ez? Egiten duguna da, hauetako bakoitza, hauetako arlo bakoitza, hauetako prozesu bakoitza, ez? Prozesu dinamikoa delako eta amairarik ez duelako, ez? Hauetako prozesu bakoitza doka bere batzorde propioa.
batuko dena urtean hiru aldiz edo egiteko prozesu horren jarraipen edo kudeaketa estrategikoa. Adibidez, jar dezagun ez dakit, kultura, ez? Ba, prozesu horretan batzen dira udaleragileak, batzen dira gizarte eragileak eta egite dutena da ba kudeaketa estrategiko bat, ba norantza jo behar du otxandion kulturgintzaren bideak, ez? Nola daude kultura azpigiturak, zego bekuntza behar dira eta bar, ez? Ba, baina klabe estrategikoan, ez, eguneko gestio horretan, ez? Ba, hiru aldiz edo batuko dira batzorde horretan, organ horretan, ba eragile estrategiko horiek eta udal eragileak batera, ez? Elkarrekintzan, ez? Ta nolabait hori da hemen dagoen lehengo galderaren edo zera, ez? Erantzun bat, instituzionalizazio berri honek, hau da, batzorde hauek eta herritarren kontseiluak ja behin erabaki potolo bat hartzen bada, kualitatibo bat hartzen bada hauetako batzorde bakoitzean, ba eramaten da herritarren kontseilura eta bertara deitzen dira herritar guztiak eta eztabaidatzen da eta erabaki bat hartzen da eta erabakia hartzen bada, ba implementatzen da eta aurrera, ez? Bait, instituzionalizazio berri honek gainditzen dauena gaur egungo sistema politikoa herrian, ez? Plenoa eta hori. Hau da gauzapena aurrez esandako horri, ez? Hau da, zein da gizarte gizarte eragileen edo gizarte zibilaren eremua eta zein da instituzioen eremua, ez? Ze dira bi esparru desberdina, bakoitza bere ritmoekin, bere funtzionamenduekin, bere mekanismoekin eta errespetatu behar direnak. Da, ez da gure ondorioa lehengo galdera honi, hau da, nola uztartu lan hori da gizarte mugimendua behar duela esparru autonomo bat eta ezin dela fusionatu, ez? Orain koazen denok udalera eta egin dezagun hemendik irautza, ez? Behar du bere hori eta bere mekanismo horiekin eta funtzionatu, ez? Baina bestalde instituzioak udalak badauka bere burokrazia bere hori eta ezin dugu udala ezabatu, ze sistema politiko honetan bizi gara, zoritzarrez edo zorionez, ez? Orduan, baina bi zirkunferentzia badira, bakoitza, udala eta gizarte eremu hori, nolait badaukate azalera bat solapatzen dana, ez? Eta solapatzen dan azalera horretan, hori da herriola, ez? Solapatzen dan azalera horretara joango da bakoitza ikuspegi komunitario batekin eta hor saiatuko gara ba herri honen garapenan inzidentzia daukaten politikak eta estrategia diseinatzen, ez? Adibidea jartzeko. Demagun goazela etxebizitza politika diseinatzera herrian, ez? Ba, gaztetxeak euki aldau okupazio dinamika bat salatzeko etxebizitza gutzen problematika. Ba, oso ondo. Eta hori da bere esparru autonomoa eta inork ez dezala hor muturri sartu, ez? Baina gaztetxeari dagokiona da herriolara edo etxebizitzaren prozesu honetako batzordera joatea ikuspegi komunitario batekin. Osea, ez dezala hor planteatu okupazio dinamika bat, ez da hori honen, ez? Hor goazen, etxebizitza politika hori zein izan behar dan, hausnartzera. Ze klabetan, jabetza pribatuan, oinarritzen ez dan etxebizitza politika bat, zein da hori. Etxebizitza komunitaria dira, edo ez, nun daude adibideak, nun daude informazioa, nun dago materiala, nun dikasi, ez? Eta hor, ba, udalak izango du lan bat edo paperoa jokatzeko, baina eure da, ez? Gizarte eragile bezala, ez? Eta beraz hor dago esparru bat, zeinetan udal eragileak, eragile instituzionalak, eragile zibilak edo eragile gizarte eragileak, eta inkluso eragile ekonomikoak, herriko komertzio txikia eta herriko industria, kokatzen garen tokiko garapenaren logikan, ikuspegi komunitario batekin, herri honen garapenean inzidentzia daukaten politika diseinatzen, ez? Klabe estrategiko baten. Eta hori da nolabait horren guk horri emondotzagun soluzioa da esperimentu bat. Osea, esan nahi dut hau ez dugu inportatu inundik, ez? Eta balio aldau, igual Otxandion balio badau, ikusiko dugu, ez? Nola garatzen dan. Kontuntara eukin da ezaugarri sozial, politiko, soziologiko batzuk emoten diela, indarko relazio konkretu bat dauela, eta mila iruen biztale dago zela, gale. Beste leku baten, igual bestera batera egin behar da, eh? Baina azkenean idea abstraktuan da hori, ez? Osa, beste idea bat izango zen, edo beste aukera bat izango zen, bakoitza beraldetik, ez? Instituzioa beraldetik, gizarte mugimendu beste aldetik, eta mantendu ezagun olako konflikto permanente bat, batek besti espabiletako eta ez lokartzeko, ez? Ba, guk uste dugu ezetz, horregon behar dela nolaiteko zera hori, ez? Eta igual bukatzeko, beste galdera
hori ez, diskursoarena edo, ez, ni uste dala fundamentala, ez. Hemen, irudi honek, nahi sintetizatzen da Berriola zer dan, ez. Zandoan, prozesu horiek, identifikatu dena, sektoreak, ez, eragileak, ez, udala, gizarte zibila eta eragile ekonomikoak, ez, hau da tokiko garapenaren logika, eta gero hemen daude oinarri ideologikoak edo, ba, proiektu honen oinarri ideologikoak, ez, da dira, iraunkortasuna, parte hartzea, elkartasuna eta euskalduntasuna. Eta nolait bizioa edo esaten da hor, Riolaena dela bizitza kalitatea, helburu bizitza kalitatea, ez? Claro. Honen kontura, ba, batzuk egin dozkue kritika, ez? Jode, hori, so, ni ez marxismo, ni ez sozialismo, ez desviacionismo, socialdemokrazia, la hostia, no sé qué, ez? Honen logika da, simpleki izan da, bueno, badira balio universalak, ez? Osa, nahi badugu, hau, proiektu hau, izatea, benetan hegemoniko herrian, ez? Osa, ba, behar dugu hori, diskurso hori izatea universala. Eta hasiera baten, emoten dago, apolitikoa dela, ez? Despolitizatu dugula, hau, ez? Eta gauzela egiten, ez da gizzer, ez? Beste gauza bat. Baina erronka da, egitea balio hauen irakurketa radikal bat, eta zu, ba, zure, jode, ba, benetan sinisten badozu gai zarela eta vanguardia zarela eta zure erreferente zara zure komunitatean gai zarela hori egiteko egin irakurketa radikala bat eta saiatu sakontzen balio hoietan benetan ba beste gizarte eredu bat eraikitzeko, ez? Eta apura lehen Iñakik izan dagoen aldetik konkretuki lehena iraunkortasunarena egiten badugu irakurketa zientifiko bat, ez? Izamarik ez dakit zientifikoa dinot pasan astean Nature aldizkarek eta daulako zera nola da, reportaje zientifikoa desaten mende honetan gizateria enfrentatzen dela ba, punto de no retorno batera, ez? Osa, gainditzen badugu hori, hemen sortuko diren aldaketa klimatiko eta estrukturalak beste, oza, igual, inkluso bizitza imposible egin alda bena apur bat apokaliptiko, ez? Apur bat maien zera hori, baina, zan nahi dut egin barik eolako, ez dakit, hartu barik zera, inkluso inakurrika zientifiko bat egin da, iraunkortasuna, bagoaz benetan askunde esponentziala zalantzan jartzen, hori da kapitalismoaren oinarri bat, ez? Bestela ez da funtzionatzen, ez da posible, ba, gabiltzen da, sistema sozioekonomikoa goiti bera zalantzan jartzen. Bueno, eta hau, mundu guztiak onartzen da, iraunkortasuna, mundu guztia do parte hartzea den alde, mundu guztia do elkartasuna den alde, ba, oso lana, eta ba, gure tradizioan eta betikoa da, eta euskalduna gara da, no, bale? Ba, goazen hori egitera benetan, ez? Eta momentu honetan, non kapitalismoaren antagonismoak eta duzen ainagerian, zibilizazio krisiaren ondorioz eta hau guztia dago gure alde, ez? Bueno, ba, egin dezagun, bale, diskurso bat, balio zera batzuk, eta goazen hori ba, praktikara amaten eta arrazoia daukagulako, ez? Eta oso obioa dalako, ez? Hau da apur baten... Bai. Bueno, bestalde, badago... Bueno, iria kolektiboa, ez dakit irigintza mailan, bueno, itzaldiak emate dituzue, ez dakit iriren batekin, ero udalen batekin elkarlanean egin duzuen planen bat, galdea aukatuko, bueno, azken zuek proposatzen duzuna, zuen web horri aldean irakurri dudana desaskundea, plantatzen duzue etika bezala, eta gero plantatzen duzue iri espazioa ulertu behar dela gizarte baten sormen bezala. Bueno, hori zer den, bai. Nola eramaten den aurrera? Bueno, gu pixka bat, orain azken aldian, ari gara lanean, herri ezberdinetan, pixka bat, hiri araudiak edo plan general berriak egiten, eta hortarako, pues, pixka bat planteatzen dugu hasierako ikuspuntua da, bueno, ba, hiriaren edo hirigintzaren ikuspuntuaren aldaketa bat, ez? Pasatzea orain arte izan den hirigintza ekonomiari paralelo junden gauza bat, eta hirigintza ikusita bakarrik, hiri lurraren antolaketa etxe bizitza gehiago egiteko eta ekonomia gehiago izateko. Eta hirigintza berez, da hiriko lur guztiak, bai hiri lurrak, bai landa lurrak antolatzeko erraminta bat, ez? Gizarte batek, herri batek, bere lur eremu osoa antolatzeko daukan erraminta bat. Hirigintzan orokorrean, hiri plangintza bat egia doanean izaten da lehenengo diagnostiko bat, herriaren diagnostiko bat. Gaurdaino, diagnostiko hauek egin dira arkitekto bat, biologo bat, ekonomista bat, eta, bueno, hiru edo lau tekniko juntatuta
eta beraiek datu ekonomiko edo datu zientifiko horiek manejatuta. Gu proposatzen deguna edo lanen ari gana da, eta prozesu honek hartzen du hilabete bateko epealdi bat edo. Guk lan hauek egiten ditugu parte hartze prozesuen bidez, parte hartzea ere peiok esatzen bezala ulertuta peiok kritika txo batzuk indizkio parte hartzeari, guk ere egiten dizkigunak, baina baita ere parte hartzea modu askotan egin delako eta benetan modu askotan erabili delako jendea batutan ez da gertuatzen esperientzia txarrak izan ditulako parte hartzearekin ere, eta baita ere peiok esaten duenagatik jendeak nahi duelako ondo bizi ezer egin gabe, baina geratzen da jende gutxiago nik uste dut. Guk berez parte hartzea ulertzen dugu formazio bat bezala, jendearekin parte hartze prozesu bat egin dugunean irigintza plan hau egiteko urtebeteko parte hartze prozesua planteatzen ditugu, ez hilabete bateko analisi teknikoak, gaur egun arte indianak. Eta prozesu honetan parte hartzea ulertzen dugu lehenengo jendea formatzea irigintza gaietan, eta jendeari ez galderak egin edo ez enkuestak pasa, baizik eta lehenengo hausnarketa, bakarkako hausnarketa horiek talde dinamikan bidez eta elkarrentzunez hausnarketa orokorrak bihurtu, eta behin hausnarketa eginda daurenean orduan egin diagnostiko bat eta orduan jakin benetan herritarrek herri horretan ze behar dituzten, ze gabezia dituzten, eta hasieratik zetozen premisak beti etxe gehiago edo ekonomia kapitalistan oinarritutako irigintza planteamendu horiek erabat aldatzen dira, ez? Jendeak askotan erakutsi digu etxe gehiago baino gehiago nahi dula, pues dauden etxeak zati gehiagotan banatu eta gaur egun dauden baserriak adibidez Landalurrean baserri osoa ditugu etxe bizitza batekoak eta behar bada baserrietan sei etxe bizitza egin daitezke eta ez dago etxe bizitza gehiago egin beharrik, ez? Berrantolaketa batzuk edo beste modu bateko erabilerak garantia ematen dute hiri garapen baterako, ez? Orduan alde batetik hori erreminta bezala parte hartzea erabiltzen dugu. Beste aldetik ere politikoekin edo udalarekin hausnarketa bide bat egiten da, ze horrelako parte hartze prozesu batek hiri plangintza bati ematen dio oinarria herritarren hirin plangintza izango dena, ez? Eta parte hartze prozesuak hasieratik konpromiso hartzen du prozesuan ateratzen diren ondorioak gauzatuko direla, eta ez politikoki udalean erabakitzen diren gauzak, ez? Hori beti izan da, jendeak daukan sentsazioa parte hartzearekin, ni parte hartu dut, baina ez dauka parte hartze horren ondorioa, ez? Ni parte hartu dut, egon naiz lanean sei hilabete, edo lau bileratan, baina gero ez da zertan gauzatu, ez? Hori gure prozesetan hasieratik garbi uzten da zertarako izango den prozesua, ze erabaki hartuko diren, eta erabaki horiek nola gauzatuko diren, konpromiso politikoa eta jendearekin ere. Eta orain, eta zailena egiten zaiguna da parte hartze prozesu horretan jende mota ezberdin guztiak, herri bateko jende mota edo kolektibo guztiek parte hartzea. Eta horretarako prozesu hasi aurretik antropologoekin lanean hasten gara egiteko nolabait ere diagnostiko sozial bat ikusteko nolabait ze kolektibo edo ze jende edo ze aktore egon beharko diren prozesu horretan errepresentatuak, parte hartze prozesu horren ondoren ateratuko diren iritzia benetan herri guztiaren iritziak izango direla, ez? Eta hori da gehiena kostatzen zaiguna, ez? Pentsatzen zuek ere horrelako arazoak izango dituzuela, ez? Aitzenean parte hartzen hartutako erabakiak zilegi dira herriko kolektibo batzuk ez badute parte hartu. Eta hori modu horretan superatzen gabiltza. Eta gero indarra handia egiten dugu baita ere irigintzaren barruan orain arte egiten den valorazio ekonomikoa gauzena, irigintzan gauza valoratzen dira ekonomikoki eurotan, ez? Eta bueno, orain aiga sartzen pizka huella ekologikoaren datuak, ingurugiroaren valorazioa, ez bakarrik patrimonio eraikiarena edo etxebizitzen valorazioa, baita ere zuhaitzena, naturarena. Eta beste faktore batzuk sartzen ari generak dira patrimonio inmateriala esaten dena, ez? Irigintzak badauka gaitasuna patrimonializatzeko eraikinak edo natura inguruak, baina baita ere badauka gaitasuna patrimonializatzeko erabilerak edo toki bakoitzeko jendeak bere landa inguruarekin edo bere lurrarekin daukan harreman mota bat, gestio mota bat, ura kudeatzeko era bat. Eta bai bilatzen dugu prozesu hauetan, plangintzak egiteko prozesu hauetan, tokiko jakintza hori nolabait ere errekuperatu,
aztertu, pixkat investigatu eta jaso eta berriro erabiltzeko aukerak eman behintzat, ez? Nolabait ere atzera buelta bat, ez atzekotik hasteko berriro, baizik eta atzekoa ulertu, aurrera pauso, aurrerako bideak egin alizateko, ez? Hirigintza ez bakarrik hasi eskolatik, baizik eta toki bakoitzean badaude gestio mota batzu, badago lurra antolatzeko era bat eta hori etorkizuneko hirigintzan islatuta egoten saiatzen gea. Eta bueno, prozesu hauek azkenean ba luzeagoak izaten dira, baina benetakoak izaten dira, ez? Eta horrekin lortzen da, bueno, ba nahiz eta aldaketa politiko bat egon edo ze orokorrean politikariek edukitzen dute presa handia hirigintza egiteko, ze bestela gero beste talde politiko bat etorriko da eta hirigintza beste hirigintza bat egingo du, zuk zure hirigintza ez baduzu bukatu. Horrelako prozesuekin bai lortzen dena da plangintza baten jarraipena, ez? Benetan prozesua ondoin bali bada eta prozesu horrek herritar guztiaren errepresentazioki bali badu, nahiz eta aldaketa politiko bat egon, herri guztia prozesu honen errepresentatuta dagoenez, aurrera jarraituko du, ez? Eta fiskat hori da egiten galitzena. Bueno, Iñaki galdetu nahi nion, gero Mertxerekin bukatuko dut. Arazo, bueno, teorikoago bat, baina galdera da teorikoa. Hemen ari gara pixka bat udal mailan eta hiri mailan dauden alternatibekin, baina badago arazo edo badauzkagu oraindik estatua ez daukagunez, badauzkagu instituzio autonomiko batzuk eta badauzkagu beste alde batetik herri mugimendu oso indartsu batzuk. Eta testu inguru ero bien artean ematen den tentsio hori zuk nola pentsatzen duzun kudeatu beharko litzatekeela, ez da? Ia herri mugimendu indartsuagoak beharrote diren, ero ia instituziotan indar gehiago hartu behar da, zelan alternatiba hor zelan eraikitzen da tentsio hori begiratuta? Bai. Bueno, ni Euskal Estatuaren alde nago, zer esanik ez, nahiz eta agian biharretziko argazkian igual ez da munduan estaturik izango, baina estatua dauden bitartean ni erreibindikatu egiten dut Euskal Herriarentzat ere estatu. Eta gero igual beste fase batean Europako estatu guztiak igual denak euro eskualdi izango dira oso ondo. Baina besteaentzat estatua ona bada, pentsatu behar da euskaldunentzat ere badela, ez da. Nik uste dut Euskal Estaturako bidea konplexua dela. Eta besteren batzuek esaten badut erresa eta da egun batean esan eta punto, ba oso ondo. Baina ni hain bidai motzerako ez noa motzila jantzten. Nik uste dut Euskal Estaturako bidea konplexua dela, luzea dela, baina benetan ematen bada oso aberasgarria izango dela. Luze hori aprobetsatu baliatu behar dela, aipatzen ari garen honetaz ere aldaketak edo baldintzak bentsaz. Gauza bada aldaketak eragin, eta beste gauza bat prebioa da aldaketak eragiteko baldintzak sortu. Hainbatek pentsatu dezake bai Euskal Estatua dela, bai kapitalismoaren kontrako alternatiba dela, berezkoak direla, emanda daudela aurretik baldintza horiek, eta bakarri dela nolabait erabaki kontu bat. Nik uste dut balditzak berez ez daudela emanda, batzuk bai, beste batzuk ez, eta nik uste dut lehen bide horria esaten nuen, ez? Nik uste dut balditzak sortu in behar direla. Eta Euskal Estaturako bide hori, nik uste dut, nire ustez bintzat, ez du merezi egitea baldin eta azkenean lortuko dugun Euskal Estatua bada gaur Europan diren estatu horien antzekoa. Ezinezkoa duena, krisiaren kausei eta are gehiago ondorioi erantzun egokia sozialean ematea. Hortarako ez dut usteni bidaia merezi duenik. Beste gauza da Euskal Estaturako bide konplexu luze bihurgunetsua eta azken finean kapitalismoaren kontra egiten da estatu berri baten sorrera are gehiago motorea bada nolabait eskerra, esker subiranista edo deitu nahi duzuen bezala, ez? Orduan nik uste dut behin erabakita apostu hori Euskal Estatu nahi dugula izan, horrek ekartzen du hainbat eta hainbat
horma edo murru edo esan nahi duzu bezala apurtzea. Horregatik nik ikusten dut oso baliotsua du interesgarria bentsat bide hori, bide batez hainbat gauza aldatzeko. Ez bakarri estatu gintzan, baizik eta hemen aipatzen ari garen beste alor guztietan, ez? Gero, herri mugimenduak eta erakundeak. Nik uste du Peio Gosondo asaldu duela, ez? Batzutan oso erresa da demokrazia parte hartzailea esatea, baina gero jendea, ba, zuk esan duzu, eh? Jendeak igual asko ez da, ez? Ni bale ondo, baina ni nahi dut ondo bizi edo. Orduan, nik uste dut, eta lehenko apur bat atzera botata, ez? Nik lehen esan dudanean, nik alternatiba hitza hori singularrean ez nuk erabiliko. Nik uste dut alternatibak pluralean, alternatiba askota askotarikoak direla, plano teorikoan behintzat, gero baldintzak sortu behar dira hoe gauzatzeko, baina nik uste dut bide horri bat behar dela transizio bat jorratzeko, eta transizioa beti da grisen barrena edo grisetan barrena ibiltzea. Ni ez du sinisten ja hori zuri eta beltz, ez nik uste dut transizioa berez da zuriti beltzera edo beltzeti zurira, segun bakoitza non jartzen duen nona, zein koloretan, eta txarra, non jartzen duen gaurko parada eta non azkeneko helbuga hori, baina hala era grisetan. Egia da, badirela zuri ondoko grisak eta beltz ondoko grisak, gris guztiak ere ez dira berdinak, ez? Baina, karo, transizio bat egiten baduzu, eta nilen esaten nuenean, ba, krisitik nola atara, bai, baina atara nora sartzeko. Zein da transizio horren, nolabait esateko, ipar horratza edo agian ego horratza, ez dakit. Horregatik lehen esan dut, ni batzutan erabilidua simil edo zer hori da, bersolariena, ez? Atzeko zaurrea esaten den hori, niretzat oso filosofia aldetik oso argigarria egiten zain, niri behintzat, ez? Bersolari onak. Burura dakarren lehenengoa da azkenean botako duena. Hortxe dagoelako zea indarrata. Ta beste guztia da betegarriak. Batzuk onak izango dira, betegarria, beste batzuk desastre utza, baina azkenean dago kolpea, ez? Hortaz nik uste dut guk nolabaiteko ariketa, buru ariketa egin behar dugu, ta esan nola imaginatze, nola nahiko genuke gure Otxandio, gure Gipuzkoa, gure Euskal Herria, edo inkluso gure Europa, pentsatzen hasita, edo mundua, berden da, planeta. Demagun, 20 urte barru, 20, noa ni 200 urtera, esan edut, epe bat, nola. Eta orduan, niretzat oso importantea da, nolabait behintzat traza nagusietan imaginatzea nola ulertzen dugun independentzia, sozialismoa, ongizat estatua, gisa harremanak, ekonomia, ingurugiroa, eta urte muga horretan, eta hori buruan gaur eman behar ditugun urratzak, horra bideratzea. Ze, hau da, nolabaiteko atze ikuspena egitea. Ze, atze ikuspen hori egiten ez badugu, burua han eukita tankak hemen, egiten duguna zer da aurre ikuspenak. Eta aurre ikuspena, ni ustez, komentatzen ari garen honetaz, oso dira kezkatzekoa. Ze azken finean, eta nik uste dut eskerrak askotan egin duela edo egin dugula, aurrikuspenak atzetik datorren inertziak bultzatuta. Eta ez gara kapaz izan beste mundu bat irudikatzeko. Beste, ba, esatako, eta horregatik ni oso importante ikusten dut, Otxandion egiten ari direna, galdera horiek ez dira normalean egiten. Baina galdera horiek eraginda nolabait traza nagusitan Otxandiorako behintzat jartzen duzu muga bat, ez bueno, orain arantzagoaz. Ez badugu zerbat markatzen, eta edo ni zehaztasun, ez, traza nagusitan behintzat. Nik uste dut, azkenean, atzeti datorren inertzia jota gaudela, ez da? Eta horrek azaltzen duagian gure gaitasun edo gaitasun eta almen, nik uste dut gauza diferentea dela, eza, gaur eguneko krisi potonte eta gorri honi behar den bezala ganora zaurre egiteko, ez da? Iñaki, parkatu. Bai. Parkatu goia zuhar, 5 minutu falta dira. Parkatu da, mertxe gare gehiago, ze, bueno, zidu berarekin. Eta, emango digu publikoari galdera pare bat ematen duen denbora botatzeko aukera, o bestela mertxeri galdetuko diot azkeneko, ez, galderaren bat pasatu zaigu denbora hemen, konturatu ere ez gara egin, eta ia inork galderari balin badu testu bat irakurri halako gauza, ezta aspaldian neukan asmoa
herri ularen... Esku altxatu eta... Orduan honekin bintzen... Oaintxe dago aukera. Dagoen ez... Bagara. Bagara horretan ikutu dago, inerri bera. Neukan zesurea dena... Ja, nolazpikora ez. Nahi aurokorrena. Ezkek ikusi dudanean, iraunkortasuna diozu. Vale, zuk esaten zuna, eh? Vale, bueno. Ah, badago galdera bat. Bai, laburra izan da dira. Koldo Tellería, ez da, arkitektoa. Galdera bat, hor, hitz egin duzu pasaiari buruz. Eta esan duzu atipikoa dela, beste kostaldera begiratuta, diferentea. Baldu konponketarik zuek, ora, azterketa gatzuketa egin dituzue, baldu konponketarik eta zein litzateke konponketa, konponketa, a ber, zuek ari zareten ikuspegitik begiratuta. Hori da galdera, ez da, gehiago luza, ezaket, ez da gizer, termika, ez, zuk hori dana aztertuta daukazue, eta hori galdera Donostiari begira, edo, Gipuzkoako parte hori begira. Asko pozten naiz galdera hori egiteatik, zedi kontatu nahi nun baita Pasaia Obadiaren inguruan zertan gabiltzan, lehen erakutsi zuten bezala, hori 2006-an, 2007-an egin zen proiektu bat izan zen, eta ezberdintasun hortatik guk uste dugu horren alternatiba dela, edo horren eraldaketaren alternatiba dela herri prozesu bat, eta ez herri prozesu bat, izik lurralde prozesu bat, lurralde mailako prozesu bat, behin gizartea, lurralde hortako gizartea, eta lurralde hortako gizartea osatzen du Donostiak, Pasaiak, Lezok, Errenderiak eta Oiartzunek esango nuke. Badiako inguruko lurralde hori dana sortzen duen lurralde hortako jendeak lotura daukanean badiarekin, gaur egun ez daukan lotura, ze gaur egun loturak dira herri bakoitzean eta herri batzuetan auzo bakoitzean, ez dago lotura bakar bat lurralde horrekiko. Hori baita ere lotuta doa portuak ukatu izan dulako badiara iristeko aukera hori, herritarren gehiengoak San Juango jendeak eta San Pedroko jendeak bakarri dauka aukera Pasaiako badiara iristeko, beste herritar guztiek ukatuta daukate badia hori, ez? Eta gu 2007an egin duen lehenengo badia eguna, 2010an egin duen bigarren badia egun bat, bigarren badia egunean ja badia guztiari planteatu genuen egun bat, ba, norbaileko kilometroak txiki bat izango alite zela, badia guztiari oinez buelta bat emanez, herri bakoitzean eta auzo bakoitzean, bertako auzo elkartekin eta bertako jendearekin bilduz, herritarren nahi horiek norbait ere jasotzeko, eta gu hortan lanean jarraitzen dugu. Lanean gabiltza sortu nahian badiatasun hori. Uste dugulako ez da hola, eta badiatasun horrek emango du lurralderekiko lotura, eta hortik etorri daiteke alternatiba zehatzak. Ez dugu uste horrelako lurralde aberats batek eta horrelako lurralde eder batek kanpotik eta ba, martzianoak bezala etortzen dian proiektu ezberdinak merezi dituenik. Uste dugu lurralde horren merezi duen proiektua dela, lurralde horretako herritarrek nahi duten proiektua. Orokorra eta txikia toki bakoitzean tokikoa. Hortarako bultzatzen nahi gea badia egun hori, bi badia egun egin dira, aurten tokatuko litzake hirugarren badia egun egitea. Pixkanaka gauzak aldatzen ari dira, jende ezberdinekin eta auzo elkarte ezberdinekin izeiten gabiltza, eta adibidez, detaile bezala, Pasaiako Antzerki Eskola, orain dela lehengo urtean izena zuen Pasaiako Antzerki Eskola. Eta bertako zuzendaria ba, Inigorekin laguna da, eta gauza hoetaz hitz eginez, gaur egun izena du Badia Sormen Eskola. Bai? Aldaketa oso txikia da, baina ja Pasaiako Antzerki Eskola bihurtu da Badia Antzerki Eskola, eta beraien islada ez da Pasaia Antxo, San Pedro eta San Juan, baizik eta ja badia guztia ulertzen dute bere eskualde bezala eta bere proiektzio bezala. Beraien logoa ere aldatu da, beraien logoa guain badia guztia jasotzen du. Eta iritsi nahi dute badia guztiaren gana, ez? Nahi honekin gabiltza, hirugarren badia egun hau egiteko, jendea lurraldearekin lotura hori nola baita sortzeko. Osea, bide bat ezenen botatzen dute aukera hori, eta hori zango degunen batean hirugarren badia eguna. Bueno, ba, mi esker Iñaki, Peio, Mertxe eta Koldo, mi esker zuei etortzatik, da, bueno, gogoratu hasieran esan duan bezala, liburu zaharra, baina Josemi Zumala berena, ipurtarriaren itzaluzea, oso polita, eta errez irakurtzen da. Eskerrik asko.